allí ya no estaba. Me dijeron que se mosqueó porque me emborraché y la usé como almohada. Comentó por ahí que yo era un chaval ordinario, pero ¿cómo explicar que me vuelvo vulgar? Bai, arratsaldeon, aretoa oraindik bete gabe dago, baina astera goaz, atzerapenik ez pilatzeko. Goizean, euro hiriko kide diren erakundeen ekarpenak jaso baditugu, arratsaldeko saioan eremu horretan gauzatzen ari diren hainbat ekimen aurkeztuko dira. Horietan gauzatzen baita egunero eurohiria. En 3 grandes bloques conoceremos las aportaciones que se están haciendo a este espacio común desde diversos ámbitos de la economía, la tecnología, la movilidad, la cultura. Et comme ce matin, vous aurez aussi l'occasion de poser des questions. On fera 3 grands blocs, pour ainsi le dire, et après, vous aurez 10 minutes pour les questions. On ne le fera pas avec des cartes comme ce matin, mais il y aura des micros dans la salle. Para las preguntas, a las que se concederán 10 minutos después de cada gran bloque de intervenciones, habrá micrófonos en la sala y se plantearán las preguntas a viva voz. Beraz, ekonomia eta teknologiaren esparruari ekingo diogu lehenik. Lankidetzan eta berrikuntzan oinarritutako 3 proiektu aurkeztuko dizkigute. Urrenez urren, biartean mugaz gaindiko ekonomia ganberak, mugabe berrikuntza proiektuak eta teknologiaren inguruko lankidetzan sakontzen, barkatu idazue, inno mugabe berrikuntza proiektuak eta teknologiaren inguruko lankidetzan sakontzen ari diren Novatekek eta Teknaliak osatzen duten bikoteak. Invito a los representantes de estas 3 iniciativas que ocupen sus lugares. Y como creo que tienen bastante claro el orden en el que tienen que intervenir, chacun peut choisir le format, on peut choisir ce côté-là, ceci, en bas, comme vous voudrez. Eskertuko nizueke, aurkezterakoan zuen izenen berri zeuek emango zen bazenute. Les agradecería que se presentaran ante la audiencia a medida que vayan presentando sus proyectos. Por lo tanto, la palabra es suya y si no estoy muy equivocada, empezamos con Biartean, con la Cámara de Comercio Transfronteriza. ¿Tengo que ir aquí o puedo hablar como Se puede como elegir, quiera? tenemos 3 opciones, Qué derecha, bien. izquierda, centro, Qué o ahí bien. mismo, como prefiráis. Gracias. Entonces, soy Olga Irastorza y os voy a hablar efectivamente de... Olga, Irastortza naiz, Biarteani buruz hitz egingo dizuet. Mugaz gaindiko merkatari kamara da, 3 urte baina gehiago da sortu zela, eta Gipuzkoako merkataritza kamara eta Baiona iparraldekoaren artean sortua da. Justu 2010 uztailaren batean sortu zen, eta Europako finantziazioarekin egin zen bien arteko batzea, Fortek fonduen bidez, eta Biartean proiektzio hau lehendik dator, ia historiko izan da lankidetza hori, eta konfidantza harremanak egon dira beti Baionako eta Gipuzkoako kamaren artean, bi erakundeek hamarkada askoz elkarrekin lana egin zuten, iniziatibak eta komunean proiektuak garatu zituzten, feria bat ere egin zuten elkar hartuta, Irun, Baiona eta Iruñean egin zana, momentu hartan, Nafarroako kamera ere tartean zegoelako. Eta konfiantza harreman horretan oinarrituta, azken batean hori baita mugaz gaindiko arrakasta edukiko duten proiektuen gakoa, horrela, konfiantza giro horretan 2010 uztailaren batean sortu zen interes ekonomikoko elkarketa europear bat dau. Gaur egun, Biartean, nek, bi
ofizio garatzen ditu, aholkularitza banakakoa, edozein sektore ekonomiko eta lurraldetako enpresei, eduki ditzakeen arazoetan izan daitezke informazio gaiak, aholkularitza juridikoa, arauetan aholkularitza, merkatuaren ezagutza, bezeroengana joan, merkataritza prospekzioa, partnerrak bilatzea, lankidetza bilatzea, enpresa baten sorkuntza eta garapenean biartean izan daiteke lankidetzarako bidea. Eta bigarren ofizioa, gaur eskuartean daukaguna proaktiboagoa da, eta oinarritzen da bi merkataritza kamarek daukaten ezagutzan, alegia, dituzten ezagutzak alor guztietan, hortik abiatuta, elkar hartuta, ekintza batzuen aldeko apustua egiten dugu eta ekintza horiek izan daitezke sektorialak, izan daitezke banakakoak, eta orduan enpresei lagundu egiten diegu eta baita ere sensibilizazio lana egiten dugu mugaz gaindiko lankidetzari begira. Eta hemen hitzik garrantzitsuena mugaz gaindiko lankidetza guztian konfidantza da. Konfidantza sortzea bi bazkideen artean. Zezi mugaz gaindikoak 92 enpresarekin egin du lan, eta 2010 geroztik saiatu gara lurraldeen arteko berdintasun bat lortzen. Alegia, gure gana zetozen enpresen artean ez genion lehentasuna eman nahi lurralde bati edo jarduera eremu bati. Eta lurralde ikuspegitik esan behar da, 2 urte terdi, ia 3 urteren ondoren, gaur egun, daukagu Gipuzkoako 156ak behar dutela biarteanen laguntza eta iparraldekoak 154 dira. Eta enpresarik ordezkatuenak biarteanera jotzen dutenak dira. Lehenik, azpikontratazio industriala eta industria oroar, horrela enpresen 156ak Gipuzkoakoak dira eta nekazari elikaduren alorrekoa oso erne dagoen alorra dau eta batez ere iparraldean dago bizirik eta gauza bat eta ohartu gara. Arrakasta eduki dugu, bai, baina denbora gehiago behar dugu hori baieztatzeko. Alegia, harremanak sortu ditugu, zubiak eraiki ditugu, mugaz gaindiko errealitateen aurrean alako erreaktibazio bat egon da, aipatu 482 enpresa horiekin, eta baita ere mugaz gaindiko adituak identifikatu ahal izan ditugu. Horiek dira profesionalak, izan daitezke kontseilariak, aholkularitzak, era honetako organismoak lurralde batean daudenak, baina ondoko lurraldearen errealitatea ere ezagutzen dutenak. Eta beraz, ikuspegi bikoitz bat daukatez, naiz estrabismoa zari, ikuspegi bikoitza zari naiz. Eta beraz, lagun diezaiekete modu egokiago batean mugaz gaindiko proiektuai. Nola ez daukagun, denborazko 10 minutu dauzkagu. Operazio apur batzuk hartzen ditut eredu bezala. Egin genuen
inkesta biartean sortu baino lehen egindako inkestari erantzun zioten enpresen 10%ak esaten zuen oso ongi ezagutzen zutela alboko lurraldea. 10%ak esaten zuen nahiko gaizki edo oso gaizki ezagutzen zutela. Beraz, mugaz gaindiko topaketa enpresarialak egin genituen, sektore desberdinetakoak, enpresek elkarre ezagutu, hitz egin, esperientziak, txartelak elkartrukatzeko, eta hortik eskariak sortu ziren, lankidetza eta harreman profesionalak ere sortu ziren. Eta mugaz gaindiko topaketa horiek sektorean hitzak izan zirenak hasieran 250 parte hartzaile egon ziren, eta orain ja sektoreka ari gara topaketa horiek egiten eta IKT-etan zentratzen hasi gara. Bigarren hitz bat azpimarratu nahi nuena, lehenengoa konfidantza zen, bigarrena zen humanoa izatea. Alegia, izaki humanoen arteko topaketa. Alegia, proiektu bat eta ukan jendea komunikatu nahi duena garatu beste batekin edo beste pertsona batzukin proiektu bat garatu nahi duten pertsenak. Ez baldin badago enpresarik, ez baldin badago enpresario gizon Andrerik, proiektu egotea zaila da. Dans les entreprises qui sont passées par Biartean. Lehenengo katalogo bat aurki argitaratu genuen, mugaz gaindikoa. Eta 150 enpresa bildu genituen bertan, beraien berezitasunekin, makina, bezero, proiektuekin, eta horrela enpresek elkarre ezagutu zezaketen, beste lurraldera joan zitezken, beraienean etxeuskaten iturrietatik eduki zezaketen, eta katalogo horren bidez baita ere, azoka profesionaletara joan ginen, alegia, 150 enpresa zeuden, 100 gipuzkoakoak, 50 iparraldekoak, dentsitate industriala gipuzkoakoa, iparraldekoa baino garrantzitsuagoa delako noski, baina denak berdin tratatuak ziren, eta bi lurraldeetako batek etzeukan zergatik gutxiago sentiturik. Bi lurraldetan daudelako balio handia daukaten meategiak. Eta azoka profesionaletara joanez, bezeroak eta eskariak lortu ditugu. Hirugarren proiektu bat izan da silikona likidoari eskainitako mugaz gaindiko polo bat sortu dugu. Biarteanen bidez, baliokate oso bat eraiki ahal izan da, bi lurraldeen ezagutzan oinarrituta. Diseinutik hasi eta ekoizpen industrialera arte. Enpresa batzuk lurralde honetan daude, beste batzuk iparraldean daude, eta bakoitzak baliokate horretan dakienarekin parte hartzen du. Eta gure lana da, mugaz gaindiko polo hau, silikona likidoko polo hau, Europan ezagutzera ematea, eta ari dira ja merkataritza prospekzio bat egiten, Europa mailan, eta ja badituzte bezeroak hurbilduko zaizkienak berriki aurkeztu dugu. Akitania Euskadi prestakuntza sorkuntza bat, enpresa eta ikasleentzat, enpresentzat prestakuntza jarraitua eta ikasle eta ingenieroentzat ere hasiko dugu silikona likidoan bi lurraldeetan balioa sortzeko. Ia bukatu dut.
eskaintza bateratu bat egitea lortu dugu Euskal Herria edozein izan da ere, nolabait esan baldin badezaket. Eta eskaintza hori bi lurraldeetako proiektuan oinarrituta, AOC produktuetan oinarrituta egiten da. Londresen egin dugu aurkezpena, erosleak etorri dira. Alde honetan arraina erosi dute, beste aldean haragia foagra erosi dute, eta sustapen komun bat egin dugu produktu hauena bi lurraldetan. Iparraldeko produktuen eskaintza bat sortu dugu, iparraldeko enpresak 7 dira eta gaur egun 80 produktu dauzke salgai. Hipermerkatu batean, iparraldean eta berriki Gipuzkoan izango da. Iparraldeko produktu batzuk bazeuden, baina sekula etzegoen produktu lerru oso bat, iparraldeko produktuena izenburu horrenpean. Eta azkenik, hitzegin baitere, mugaz gaindiko lehen sari enpresariala sortu nahi izan dugu mugaz gaindiko iniziatibarako sari hau azpimarratzeko enpresek egunero egiten duten lana. Zein proiektu dauzkatun elkarra hartuta, 2013ko otsailean eman ziren sariak Ebolo Agila teknologiak entzat eta dronen alorrean egiten dute mugaz gaindiko lankidetza eta Gipuzkoako enpresekin lankidetzan ari dira. Proiektu europarraken garatzeko, baita Akitaniakoak ere, dronekin esan bezala. Eta bakarrik esan, 2014an, Urtarrilaren 30ean jarraituko emango da bigarren sari hau. Lehenengoa Baionan egin zen, bigarrena Gipuzkoako Kamaran, eta askoz proiektu gehiago izango ditugu. Ikusten dut, ja pixko bat luzeari naizela. Esan, jarraitzen dugula, batez ere. Merkataritza kamarekin lankidetzan, konbentziturik baitaute aman komunean eduki ditzakegula proiektuak baita bezeroak ere kanpoan aurkitu daitezkela elkar hartuta. Bi lurraldeetan daude trebetasunak eta honek aukera ematen digu beste toki batzutan tokiak bilatzeko hemen daukazue gure web gunea eta sartu eta informazioa jasoko duzu. Eskerrik asko zuen arretagatik. Yo simplemente quiero felicitar a la representante de Biartean por sus dotes telepáticas porque realmente me alegra. Sorionak Biarteaneko hizlariari baditu doi telepatikoak nire buruan neukana irakurtzeko gai izan da. 10 minutu izango ditugu hizlari bakoitzeko eta honela amaieran denbora izango dugu galde eskeetarako. Proiektuko ordezkariek. Bueno, Arratsaldeon, buenas tardes, buen après-midi. Bueno, en primer lugar nos vamos a presentar. Bueno, hasteko Arratsaldeon, Xabier Gaspot dugu hemen zuzendari nagusia, Zitpai Baskeko zuzendaria, eta ni Maribel Lorenzo naiz. Bidasoako garapen agentziako arduradun eta zuzendaria. Guk hemen gaur, Inov Mugabea proiektu aurkeztuko dizuegu. Bi erakunde hauek bultzatzen dute Bidasoako garapen agentziak. Gu bi agentzia publiko gara, tokiko alorrean lan egiten dugu, garapenaren eta gure lurraldeetako sustapen ekonomikoaren alorrean lan egiten dugu.
alde horretatik erakunde osagarriak gara. Eta hor, hurbiltasunezko lankidetza, mugaz gaindiko lankidetzan lan egiten dugu. Testu inguru horretan, Innov Mugabeko helburua izan da gure inguruko enpresa eta batez ere enpresa txikien lehiakortasuna hobetzea. Horiek bai dute bereziki zailtasun gehien erakundeengana iristeko. Nola egin dugu hori? Enpresa horietan lehen esaten genuen bezala ezagutza sustatu dugu eta informazioa trukatzea. Hor, enpresa horien arteko harremanak ere indartu ditugu. Eta nola ez lagundu egin diegu ekimen berriak garatzen, enpresa txiki horietan. Proiektua finantzaketa jaso du POCTEFA, Interreg 4A programatik, eta 39 hilabeteko iraupena izan du. Joan den ikainean amaitu da, baina lan bateratua, hau da, bi erakundeen lan bateratua oraindik ere ez da amaitu, aurrerago ikusiko dugun bezala. Aurrekontua, 1.195.000 eurokoa da, eta kofinantziazioa 165.000-koa. Irudietan ikusten duzuen mapa, hau da, 14 udalerri gara guztira, eta guztira 127.000 biztanle inguru ditugu, eta 13.000 bat enpresa inguru. Orain, hitza emango dut, azalpen gehiago jasotzeko. Arratsaldeon. Gaur aurkezten dizuegun proiektuak zehaztasun batzuk ditu. Hau da, zehaztasun maila jakin bat du. Nik proiektu hau orekatutzat kalifikatuko nuke, hau da, lurraldea jakin batean gaude, eta ikusi dugu lurralde hori orekatua dela biztanleriaren aldetik, izan ere Irun eta Hondarribiren artean, bai biztanleria aldetik, bai enpresa kopuruaren aldetik, badago oreka bat, hau da, oreka perfektu bat dago. Horri esker, lehen proiektu hau prestatu izan dugu, eta espero dut, erakutsi izango dizuegula proiektu hori. Guk gainera haratago joateko asmoa dugu. Izan ere, proiektu honen beste zehaztasuna da, izuzen ere, lehendik dauden egiturentatik abiatuta sortu dugula, hau da, Bidasoako agentzia eta bestaldean dagoen hirigunetik abiatuta lehendik zeuden azpiegituretatik osatu dugu proiektu hau. Innov Mugabe proiektua 4 etapetan gauzatu da. 4 etapa nagusi izan dira. Hasteko lehena, datu banku bat, datu biltegi mankomun bat eraiki dugu. Eta hor, pentsatu duguna da, lanabes jakin batzu behar genituela. Besteak beste, plataforma bat sortu dugu, web datuen base bat, besteak beste. Eta hori, zuek egiaztatu dezakezue. Hor, datu sozioekonomikoak jaso ditugu, 14 udalerriei buruzkoak. Bestalde, enpresen datu base bat ere badugu, 100.000 enpresatik gora daude jasota berdan. Markatu, 5.000 enpresa. 1.400 beren jardueren fitxak eman dizkigute, hau da enpresari buruz, negozio zifrei buruz, eta hor jasotzen dira bestalde bere sozietateen ezaugarriak. Baina, horraz gain, martxan jarri dugu SIG komunitario bat, hau da, 14 udalerrietarako. Hortxe duzue SIG horren helbidea, www.bidasoa gidoia.suitpaibasque.com eta sar zaitezte hor ikusiko duzue 14 udalerri hauetako jarduerak. 14 eremu horietako enpresa guztiak ikusi ahal izango dituzue, kale guztiak, jarduera guztiak, eta jarduera bakoitzeko sektoreak, eta adibidez, automobileko langile bat behar baduzue, edo sukaldaritzaren alorreko langile bat, zuek nahi baduzue, datu base horretan konsultatu dezakezue, ikusteko zein diren enpresak, zer nolako enpresa dauden, sektorea nola garatzen duten, eta beste hainbat gauza. Hori izan da lehen urratsa, hau da, datu base hau jaso da, eta horren bitartez garatze lanabes bat eskaini nahi da 14 udalerriak bultzatzeko, sustatzeko. Bigarrena,
200 enpresa hartu ditugu eta hortxe fokalizatu gara. Ikusi dugu zein enpresek zituzten eskabide zehaztuak sektore espezifikoetan, hasteko teknologia eta berrikuntzaren alorrean. Bigarrena, mugaz gaindiko truken inguruan, hau da, enpresek beste mugaren bi aldetan kolaboratu nahi zuten enpresak ziren. Datuak jaso ondoren, hau da, 200 enpresa hauen inguruan datuak jaso ondoren, 3. eta 4. faseetara igaro gara. 200 enpresa hauekin lortu dugu mugaren alde bakoitzean 10 enpresa nahi zutenak ikerketa garapen eta teknologiako proiektuak garatzea. Eta lagundu egin diegu proiektu operatiboen bitartez. Adibidez, Espainiaren aldean, badago adibidez enpresa bat, laguntza nahi zuena berrikuntzarako. Eta piezak egiten zituzten delta lauak egiteko. Hor, proiektu hauetan lagundu egin diegu eta oso suerte handia izan dugu. Beste aldean, bazegoen enpresa bat, ambulantziak egiten dituena, ambulantzia horiek ekipatuta egon behar dute egoera ekstremoetarako, adibidez, basamorturako. Eta proiektua sortu zen eta aurrera ateratzen. Guk lagundu egin genuen enpresa hori garatzen ari zen eta bila ari zen, hau da, eratzeko espazioaren bila ari zen. Eta beraz, berrikuntza eta laguntza mugaren bi aldeetara. Proiektuen ikerketa eta garapenerako. 4. fasea, enpresak hautematea da, mugaren bi aldeetarako enpresak. Oreka hori errespatatuta, hau da, mugaren alde bakoitzetik 10 enpresa izan behar ziren. Hemen, aurkitu ditugu enpresak partenariatua bilatzen zutenak. Eta hor, konzentratu gara nolabait, itxasoaren alorreko eta elikaduraren alorreko enpresekin. Eta hori segaratu dugu, lan hori segaratu dugu. Ikuste dut, hau dela, nire, hause izan da xedea, hain zuzen ere, hau da, garrantzitsuena iruditu zaigu, enpresek beraiek hitz egitea. Beraz, hause erakutsiko dizuet. Dans le cadre du programme Interreg 4 France-Espagne Andorre, le projet Innov Mugabe Interreg 4 programaren barruan, Innov Mugabe programa. part et d'autre de la Bidasoa et en favorisant la mise en place de projets innovants. Pour ce faire, l'agglomération Sud Pays Basque et l'agence de développement Bidasoa Activa ont organisé des ateliers de travail destinés aux entrepreneurs. Agentzia aktiboa garapenerako agentziak tailerrak antolatu ditu. Enpresetarako eta nautismoaren alorreko profesionaletarako. 2012 urtean bildu ziren lehen aldiz. Eta hor, beren jardueren berri eduki dute bakoitzak besteari trukatu egin dituzte esperientziak. Bestalde, ikerkuntza eta trebakuntza zentroak ezagutu dituzte eta sukaldaritzako establezimenduek ere paper garrantzitsua jokatu dute Innov Mugabe proiektu honetan. Dominik Lagadek eduki dugu gurekin Txupinondo sagardotegikoa. Innov Mugabeko partaide gara, hau Bidasoan sortu da, Sokoa inguruan, eta bilera batzuk egin genituen, garai jakin batean, hainbat enpresa bildu ginen, eta hasteko elkar ezagutzea zen helburua, eta geure artean elkarrekin lan egin ahal izatea mugaren bi aldetatik. Dominiken eskutik ikusi genuen, Txopinondon ere aukera izango genuela behar bada gure produktua iparraldean banatzeko. Hortik, hasi ginen, harreman zuzena edukitzen berarekin, eta gaur egun elkarrekin lanean ari gara. L'aspect facilitateur d'Innov Mugabe, c'est de prendre le temps de s'asseoir avec
Inof Mugabek bere eginkizuna bete du, gauzak erraztu ditu, hau da, ekoizleekin, tokian tokiko produktuen ekoizleekin jarri eta hitz egin du. Eta zein arazo dituzten ikusi du. Hau da, azken batean guztiok arazo berbera ditugu, hau da, arazo agroalimentarioak, lehen kategoriakoak, gutxi gora bera, eta produktu bereziak ekoizten ditugu guztiok. Baina ez dago leku bat produktu horiek guztiak eskaintzen dituena. Beraz, plataformari esker, bezeroekin harremanetan jarri ahal izan ginen, produktu ekologikoak nahi dituzten bezeroekin, hau da, eztia, kiwiak eta bar, eta hornitzaileekin ere, harremanetan jarri dira. Hau da, gutxi gora bera, gehienez, ordu erdiko distantzian dauden hornitzaileekin. Hala, hasi gara, irustako produktuak proposatzen. Horiek, edariak dira adibidez, eta barazkiak eta animaliekin lana pixkat luzeagoa da, baina gutxi gora bera gauza bera da. Hau da, guk bana dezakegu Azkaineko sagardotegian adibidez, inguruko produktuak eraman ditzakegu, eta Bidasoako mugaz bestaldeko produktuak ere eraman ditzakegu. Inof Mugabek orain proposatu die enpresei laguntza bat jasotzea, eta horri esker partenariatu tekniko eta espezializatu bat sortu da sektore honetarako. Enpresa horrek produktu bat jarri du martxan, produktua berritzailea da, eta zer da? Kotxe batean, surfeko taulak garraiatzeko mekanismo bat da. Hau da, materialak ibilgailu partikular baten barruan zein kanpoan garraiatzeko mekanismo bat, gailu bat proposatu dute, saldu nahi dute. Hori ikusgai dago Bidasoako web orri honetan, lehen idirazu dizuegun web orrian, enpresaren katalogoa dago berta, eta hor ikusten da geografikaki ere non kokatuta dagoen, hor idatz dezakezue non dagoen zuen enpresa adibidez. Eta, hor dauzkagu proiektuaren emaitzen adibide batzu. Lehen esaten genuen bezala, proiektua ekainean amaitu da, baina gure asmoa lanean jarraitzea da. Eta horregatik, Inof Mugabe proiektuaren amaierako ekitaldian alkateek hitzarmen bat sinatu zuten, partenariatu hori luzatzeko. Hau da, bi erakundeen artean sortutako lankidetza hori jarraitzeko, lankidetzarekin jarraitzeko eta elkarrekin lan egiteko bi erakundeen alorretan, hau da, garapen ekonomikoaren alorrean eta enplegua eta enpresen sorkuntzan. Euskadi Akitania programak ere oraintxe onartu berri du programa bat, gure programa bat, sektore nautikoaren inguruko programa bat da, eta horrenbestez, are errazagoa izango zaigu elkarrekin lan egitea, honi esker. Hainbat eremu definitu ditugu, hau eset dira batzuk, hemen dituzu ikusgai, lanean dihardugu dagoeneko, hauetan, eta beti ere gure ideia da, nolabait enpresei laguntzea da haiek beren lehiakortasuna hobe dezaten, beti ere kolaborazioaren eta berrikuntzaren bitartez. Azken batean horrek lagunduko du gure lurraldeen lehiakortasuna hobetzen. Horixe da guztia gure aldetik, beste argibiderik behar baduzue, web orrian baduzue informazioa ikusgai. Conforme a lo previsto, Novatek, Tecnalia... Ahora es el... Aukera guztiak, zuen eskura. Buenas tardes. Voy a comenzar nuestra... Arratsaldeon, gure aurkezpenari ekingo diot, nire laguna aurkeztuk, Jack Tortoz, Novatekeko zuzendaria. Arratsaldeon, Nagorek Tecnaliako proiektu internazionalen arduraduna naiz. Orduan, bion Espainiako Euskadi eta Frantziako Euskadiren arteko lankidetzaren fruitua da Novatek.
Behar bada Tecnalia ezagutzen ez duen jendea badago. Tecnalia zentru teknologiko bat eta Euskal Herrian kokatua. Egoitza Gipuzkoa Bizkaia Araban dituena, 1400 pertsona gara, eta ikerketa aplikatura dedikatzen gera. Horrela, badakizue gure testu ingurua zein den. Historia 2003an hasi zen, Tecnaliako pertsona batzuk bazuten kezka bat, Euskadin garatzen ari ginen produktua Frantziako partera eramateko bada jendea, ezin dena geldik egon, eta orduan Tecnalia mugaren bi aldeetako instituzioetan asko oinarritu zen, kontseilu erregionalean, Pirinioetako lan harremanetarako elkartean, Eusko Jaurlaritzan, eta 2003an Novatek sortu zen pertsona batekik, eta pertsona hori Jack Tortos da, hemen daukagu, eta proiektu handinaiko hau berak jarri zuen agian. Mugaren beste aldean zegoen erakundearen antzeko bat sortzea pentsatu zen, eta zentru hau ze domeinutan mugituko zen, tratatzerakoan erabaki zen ikerketa aplikatuan, eta baitere lurralderen planifikazio eta eraikuntza jasangarrian egitea. Gu fundazio pribatu bat gara, irabaz bide asmorik gabekoa. Figura hori Frantzian ez da existitzen, eta Frantziako araudian sartu beharri izan zen, eta Frantziako pareko figura elkartea da. Tecnalia sortzen du zentro hau, eta gehiengoa dauka administrazio kontseiluan 2009 arte, eta Tecnalia hartzen da, bere parte hartzean amore eman behar duela apur bat, Frantziako bezeroak ere sar daitezen. Orduan hor aldaketa handiak sortzen dira, asko hazten da, baina honen berri gero emango dugu. Tecnalia parte hartzea handia dauka, baina iristen du ez duela hainpisu handia eduki behar. Eta hori nola eraikitzen da? Novateken kontratatzen ziren pertsonek, egonaldiak egiten zituzten Espainiako parteko enpresetan, adibidez batzuk 12 hilabete pasatzen zituzten, beste batzuk 2-3 hilabete formatzen, prestatzen, bai gai teknikoetan, gero beste aldean garatzeko, eta baita ere enpresararen kulturan, kudeak eta sistemetan eta barretan. Kudeak eta prozedurak bi enpresentan antzekoak dira, eta horrek lankidetza asko errazten digu, irizpide berdinak dauzkagulako. Eta Tecnaliaren zuzendaritza ere erabat inplikatu zen proiektuan. Proiektu oso ilusionagarria zen, eta naiz eta bi toki desberdinetakoak izan, kultura berekoak gara, ideologia, balore berdinak dauzkagu. Oso antzekoa gara, bai. Hau esan da, hitza ematen diot Jaxi, eta bera kontatuko digu orain zer dan. Nagorek esan duzuen bezala, 3 elementu funtsezko daude Novatek bezalako iniziatibetarako. 4, ogia esan. 3 uretan zein iruditzen zaizue funtsezkoena, era honetako jarduera bat abian jartzeko. Beste lagunek ere, esan dute, zer iruditzen zaizue funtsezkoa. 3 elementu, 3 hitzgako, zeinek esaten du lehenengoa. Confianza mutua. 1, quedan 2. Elkarren arteko konfiantza. Zu isilik. 2 más. 2 gehiago. Valores, sí.
baloreak, bai, seguruenik, konfidantzarekin dijoana, bai, izaki humanoarena. Bi gauza azkenean ez baldin badaude, ez da ezer gertatzean Enovatek dela edo beste edozein sektore ekonomikoa dela. Ez dugu entzun, beraz. Proiektua. Bigarrena da hori, proiektua. Esan nahi du beraz badagoela estrategia bat eta badaudela enpresarioak ere. Badauzkagu bi. A ber, hemen zaudeten guztiokin. Oso erraz asmatu beharko zenuteke zein den hirugarren irizpidea. Lankidetza espazio bat sortzeko estrategia amankomun bat litzateke. 3 baldintzak horiek lirateke. Alegia, kolektibitateak ingurune erakargarri bat sortuko dutenak. Nik zuzendari bezala hori sarritan nabaritu dut. Giza baldintzak eta enpresaria mailako estrategiak. Eta iniziatiba honetan batez ere enpresa hau sortu genuenean batez ere tabernak izan ziren importantena, tabernetan elkartzen ginelako. Horrek esan nahi dut teknalia sortu genuenean, konplizitate bat, konfidantza bat sortu nahi genuen, hori oso garrantzitsua izan zen. Eta Novatek kokatzen da sektore batean, eta sektore horretan nola egin alik eta eraginik txikiena egiteko ingurunean egutegi efektua saihesteko eta energia alik eta gutxien kontsumitzeko. Alegia, sektore bat eta non modu eragingarrian jardun daitekeen gure seme-alabei mundu jasangarri bat utzen diezaiegun. Eta materialekin, sistemekin egiten dugu lan, eta hortik hasi behar da, eraikuntzako praktikak aldatzeko, eta hondakin termikoen, klase pasiboen aerora pasatu gara, eta lurralde batera non gero eta adimen handiagokoa izan den, bere energiak kudeatuko duen oso zeharkakoa da guztia. Eta horren guztiaren atzean tenaliak funtzionamentu ekonomiko eredu baten da, eta horrek ezin du funtzionatu bezerorik gabe, eta hori da laugarren elementua. Alegia, bezerorik ez baldin badago, eskaririk ez baldin badago, ezin da ezer egin. Baina bezero baten atzean eredu ekonomiko bat eduki behar da. Eta gure eredu honetan ikerketa aplikatua egiten da. Horrek esan nahi du, teknaliak eta Novatek ez dute oinarrizko ikerketa egiten, baizik oinarrizko ikerketa egin eta gizarteari transferitzen diote industrien lehiakortasunean irabazteko. Beraz, ze ezagutza iturburu dauzka? Unibertsitatearekin batera, han egiten delako oinarrizko ikerketa, kontratu europearrak, hogei muga ipatu da lehen, negutegi efektuko gazak murriztea tutelarik helburu, eta kolektibitate generikoak. Lehenik barnekoa ezagutzan inbertitua, alegia, beti ezagutza gehiago sortzeko egiten dira inbertzioak, eta gero merkatuaren gainean transferitzen da. Eta azken boladan joera handi bat dago, zeinaren arabera zentru teknologikoek
asko ezagutzen duten ezagutza daukate enpresen zorketan, bai teknaliak eta Novatekek lan asko egiten dute horretan. Gaur egun Novatek bi kokapen gune dira, alde batetik egoitza soziala, bihotza, eta gero ekosistema bat eraiki behar da, horrela talantzera joan ginen, han badagoelako merkatu bat, erabaki sektoreak daude, eta Frantziako hego-mendebalde osoan presente gaude. 42 langile gara Novateken, adinaren batez besteko ikustean, badakizuen ni naiz zaharrena, jende gazte asko dago, 30 urte ingurukoak, kontratu mugagabeak dira, beraien sorterrian lan egin dezakete eta balio gehitu handiko ofizioak dira. Eta gaur badauzkagu Frantziako eskolarik onenek gurekin lan egitere etorri nahi dute eta balore berri bat sortu dugu orain 10 urte existitzen etzena. Eta bezer hori gabe ez gineke ezer izango eta Novatek 3 baldintzarekin garatu daiteke. Administrazioen konplizitatearen onura jasotzen dituelako goian eta behian bezeroak dituelako. Bezeria horrela banatzen da eraikuntzan eta honi esker 42 langilei ordaintzen zaie. Urten arabera langile kopuruaren bilakaera hau da, 42 gaude, 2014an gauzak aldatu egingo dira, hazkunde garrantzitsu bat edukiko dugu. Eta mugaz gaindiko faktorea gure arima da, proiektu asko egin ditugu komunean elkar hartuta, hau delako elkarren gandik tekinak ateratzeko eta horrela aurrera egin dezakegu bat dauzkagu proiektu europearrak eta uste dut Akitaniako goi mailako proiektu europear gehien daramatzagun zentrua garela eta beti hemendik abiatuz eta bukatzeko bi proiektu garrantzitsu eskuartean gaur egun dauzkagunak aipatu nahi ditut. Sinergiak sortuz, iniziatiba bakar batetik sinergia desberdinak sortzea. Angelun dago proiektu hau. Jardueren etorkizuneko sorkuntza tokia da eta Novateko gaztei begira egina 10-15 urte barru, orain 30 urte dauzkate Novatekeko langilei ze etorkizun eman diezaiekegu. Ba etorkizunetako bat da beraien enpresa sortzea. Eta hori da Novatekeko langileentzako irteera bat, baina espero dugu beste enprendedore batzuk ere erakartzea, beste eragile batzuk ere erakartzea, badirelako partenario desberdinak ekosistema bat eraikiko dutenak eta hori Europar mailan ere garrantzitsua da, erreminta bat da, ekosistema enpresarial bat sortzeko. Eta bigarrena, Donostia baina edo hirigunetik aruntzago dijoa, Bordeleko proiektu bat eta proiektu urbano hundiak daude Bordeleen. Abiadura handiko tren geltokiaren ondoan. Aholkularitzak kontratatu dituzte Holandan proiektu hau egiteko eta energiaren kudeaketa inteligente bat nahi dute zona handi baterako. Eta nola murriztuko dugu energiaren kontsumoa. Eta hautatu duten Europa mailako
enpresa Novatek Teknalia bikotea da. Eta sinergia honek aukera berriak sortzeko aukera ematen digu, bezeroei eusteko ere bai, behar ditugu baitere konplizitate desberdinak, eta baitere jendea elkarrekin lan egin nahi duena. Eta hor daukazen hori zerbait oso berria da, joan den astean sinatu baitzen, Frantziako estatua, tradizio energetikoan lanean ari da, energia nuklear asko dago Frantzian, eta ez dakite nola atera hortik. Lau iniziatiba aukeratu dira Frantzian, eta azkenekoa hemendik dator, eta Novateken iniziatiba bat da. INEF lau du izena, Teknalia dago, unibertsitateak daude, enpresak, eta eruntzago joango gara, eta berriro, ikerketa energetikorako instituto bat izango gara, eta finantziak eta eredua. Gaur egun ezin dugu denbora gehiegi erabili finantzak eta biltzen arriskuak asumitu behar dira, eta INEF lau zentroak enpresa edo enpresa taldeekin koinbertituko du, epe laburrera beharrezkoak izango diren proiektuetarako. Elkar hartuta arrisku batzutan sartuko gara, eta ez gara mugatuko enpresa batera. Elkartu egingo gara, arriskuak geure egiteko eta azkarrago ekoizteko. 2013-2016 epe aldirako da hori. Merci, mil esker, gracias a vos aussi. Galderen txanda da, es el momento de las preguntas, en caso de que haya algún interesado en la sala, el micrófono está en el fondo del pasillo, eskatu dezakezu mikrofonoa eta galdera planteatu tabú, si usa de question. ¿Zago galderarik? ¿Tal question alors? Bueno, pues yo, si no hay preguntas, podemos recuperar el... Galderarik ez badago, berreskuratuko dugu atzerapen txiki hau. Gainera, batzuk hemen erlojuari begira ari gara, beraz, eskerrik asko lehen hurbilketa honetan parte hartu duzuen noi. Diogu hasiera. La segunda ronda de presentaciones, invito además a quienes vayan a participar. Eta orain, gonbidatu egingo ditut parte hartzaileak onator daitezen. Pixkanaka zuen aulkietara hurbildu zaitezten. Bereziki bi eremu landuko ditugu, mugikortasuna eta ingurumena. Eta hildo horretatik, zerrenda urdina eta gorriari buruz hitz egingo dugu, korridore ekologikoari buruz, eta gura transen bitartez egin diren mugaz gaindiko kudeaketari buruz, eta GIS Euskal Litoralari buruz, eta transfermuga proiektuari buruz ere hitz egingo du. Gaur goizean aipatu digute hitzaldi batzuetan. Hain zuzen ere, trenbidean zentratutako mugikortasun iraunkorraren espazioa sortzeko lan egiten du. Usazuak, esertzea daukazue, tokia baldin badago. Zuek hemendik aurrenekoak zuek zarete. Beraz, lehenik eta behin, hitza duzue trama berde y azul de la Eurociudad, hori da zuen txanda. Eskertuko nizuek hitza emango bazeniete urrengoei. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik eta saiatuko gara oso astunez egitea aurkezpena, ez?
Ni Oktay Orozabal naiz, Diputazioko ingurumeneko teknikaria, eta nirekin badaude Charlen Fatuz eta Olaz Mendiguren, estudio honen konsultorien egileak. La red de corredores ecológicos de la Eurociudad Vasca sale... Euskal Eurohiriaren tarte berdea eta tarte urdinaren inguruko lana 2010 urtean egindako diagnostiko baterik abiatuta sortu zen. Zuzen ere, ingurumenarekin lotutako hainbat alorretan zeuden beharrak, garapen iraunkorra, estrategia, garraioa, bioaniztasuna, litorala, ura, hondakinak, energia eta klima aldaketa. Landu beharra ikusi zen hain zuzen ere. Eta DAFO analisi honen ondoren, garatu beharreko 50 bat ekintza proposatu ziren besteak beste, bioaniztasunaren alorrean egin beharreko lanak ziren 2012 urtean, ekintza plan honen ondorio gisa, ikerketa bat abiatu zen, Eurohiriko korridore ekologikoen inguruan. Helburuak, zein izan ziren? Ikerketaren helburuak hain zuzen ere. Lehen 5-6 operatiboak dira, hau da, ikerketarenak berarenak dira, baina aldi berean garrantzitsuak dira, zergatik informazioa ematen dutelako lurraldeari buruz, hau da, lurraldearen ezaugarri jakinari buruz, eta inguruarekin zerikusia dutenak. Eta azken helburua da hemen behean daukaguna, hau da, ikerketarekin zer lortu nahi izan da? Hemen irudietan ikus ditzakezuenak, hain zuzen ere. Hau da, Eurohirian dauden espezie taldeak identifikatzea, eta inguruko lurraldeetan daudenak, hau da, faunaren kasuan, ez dago muga administratiborik, eta ikerketa mugatzen da eremu jakin batera, noski ezin du eremu mugababe bat hartu, baina kasu honetan, ikerketa honetan, eta nire lankideek adieraziko dute gero, 2 eremu hartu dira, ikuspegi bat zorrotzagoa da, eta zentratua, eta beste bat periferikoa. Eurohiriko espezie faunistikoekin batera, espezie horiek ezagutu behar dira, identifikatu behar dira Eurohiriaren alorrean, baina horiekin gain, identifikatu nahi izan dira, zer nolako bioaniztasun erreserbak dauden, hau da, ikerketaren jomua diren espeziak non dauden. Eta bestalde, trama ekologikoak, zer nolako habitatak ere dauden aztertu nahi izan da, hau da, konektibitate ekologikoa erekin lotuta egon daitezkenak hain zuzen ere. Aldi berean, kontuan hartu dira zer nolako eragozpenak egon daitezken konektibitate faunistikorako. Hau da, konektibitate faunistikoa nola eragozten den edo etorkizunean nola eragotzi daitekeen adibidez proiektu estrukturaletan edo etorkizuneko proiektuetan. Eta horren arabera ezarri nahi izan da korridore ekologikoen sarea. Hau da, talde faunistikoek erabiltzen dituzten korridore nagusioen, joan etorrietarako erabiltzen dituzten korridoreak hain zuzen ere. Horiexek dira ikerketako operazioak, horietako bakoitzak informazioa eskaintzen digu bioaniztasunaren alorreko beste alor batzuetan, baina azken helburua, eta hori amaieran ikus dezakegu, letra larriz, da izuzen ere lanabes bat lortzea, eta horri esker lurraldearen antolakuntza eta kudeaketan lanabes hori erabiltzea konektibitate faunistikoa aintzat hartu al izateko. Eta jarraian nire lankideek ikerketaren xehetasunak emango dizkizuete. Administrazioetako teknikoek ere parte hartzen dute, eta hor Ekolur eta eten konsulta etxeek parte hartu dute. Donc avant de vous présenter l'étude des corridors écologiques de l'Eurocité Basque, je vais déjà... Korridore ekologikoen ikerketa aurkeztu aurretik,
nik azalduko dizuet zer diren korridore ekologikoak. Hau da, joan etorrietarako bideak dira, eta bide horiek erabiltzen dituzte faunak eta florak. Bioaniztasuneko erreserba batetik bestera joateko. Funtsezkoa dira espezie batzuk bizirik iraun dezaten. Horiei esker, behar dituzten, eta beren bizitza zikloetarako behar dituzten joan etorriak egiten dituzte, eta fluxu genetikoak ere ahalbidetzen dituzte korridore hauek. Korridore horiei esker, espezieek beren bizitza zikloa gauzatu dezakete, eta horren bestez kontuan izan behar dugu, korridore hauek kontuan izan behar ditugu, funtsezkoa da, gure ordenazio, gure lurraldearen ordenaziorako, hau da, ezin ditugu korridore horiek eten, eta jarraitutasuna eduki behar dute lurralde osoan zehar. Jarraitutasun ekologikoa zer da? Hain zuzen ere, korridore ekologikoa bera, eta bere inguruko elementuak, bioaniztasunaren elementuak. Horiei esker, zirkulatzen dute espeziek paisaia batean, hau da, paisaia horretako elementu batetik bestera. Frantzian, 2012ko uztailaren 12ko lege bat dago, eta lege horrek behartu egiten du, tarte urdin eta tarte urdinaren kontzeptua sartzera. Hau da, zer da hori? Sare bat da, eta sare horretan jarraitutasun ekologiko bat dago. Eta lurrekoak tarte berdekoak dira, eta tarte urdinak aldiz gurune ezeetakoak dira. Jarraitutasun horiek osatzen dute guztira tarte berdeak eta urdinak. Jarraitutasun ekologikoak gutxi gora bera identifikatuta daude eskualdeetako koherentziazko eskemeetan, eta oso lanabes garrantzitsuak dira lurraldea kontolakuntzarako. Tarte berdea eta urdina ezartzea, hainbat eskaletako lanabesa da. Alde batetik, orientazio nazionalak daude, horiek lanerako esparru orokor bat ezartzen dute, estatuak ezarria, eta hor lurralde osorako ekintzak nagusitzen dira. Bestalde, eskualde mailako eskema dago. Hor, eskualdeak eta estatuak elaboratzen dute dokumentu bat eskualde mailako plangintzarako. Dokumentu horretan, kontuan hartu behar dira, hainbat orientabide, hau da, orientabide nazionalak. Eta hor, emendakinak egon daitezke. Eta azkenik, tokian tokiko eskalan, tarte urdina eta tarte berdearen ezarpena dugu. Eta lurralde kolektibitateetako erakundeetan, adibidez, lurralde koherentziako eskemen bitartez lan egiten da. Tarte urdinak eta tarte berdeak lurraldearen bilduma batean sartzen dira. Lurralde eskema horretan, nola ez, orientabide nazionalak errespetatu behar dira. Bueno, pues en nuestro territorio también existe... Gure lurraldean arautegi bat ere badago, nola ez, eta hor ezartzen dira araudi publiko batzuk korridore ekologikoak zein diren ezazteko. Hainbat lege daude, batzuk aipa daitezke, adibidez, estatukoa bioaniztasunaren legea aipa daiteke. Horiek, korridore ekologiko horiek sustatzen dituzte. EAen, zehazki, naturaren babeserako legea dugu, 94koa hain zuzen ere, eta hor lehen aldiz aipatu zen, paisaiako elementuak behar bezala kudeatu behar direla, bioaniztasuna sustatzeko. Eta modu zehatzago batean, ingurumena babesteko beste lege batek hain zuzen ere, 98an aipatu zuen, administrazioek mantendu behar dutela bioaniztasuna eta korridoreak mantendu behar dituztela. Ondorioz, programa bat dugu Euskal 2012-2006ko ingurumen esparrurako programa orokor bat, eta 2002-2020 tarterako estrategia, garapen iraunkorrerako estrategia ere bai. Hauxe da, korridore ekologikoen sarean, hau EAE osorako diseinatu zen, eta hortxe agertzen da irudio honetan zer nolako elementu strukturalak dituen. Sare hau diseinatu zen zertarako? Natura 2000 sareko konexioa eta koherentzia ekologikoa sustatzeko. Honek ustez
lurzoruaren erabileran koherentzia txertatzea espero zen, eta inpaktuak prebenitzeko ere balioko zuela espero zen. Zertarako balio du sare honek, nola erabiltzen ari da? Gaur egun, kontuan hartzen da, lurralde plangintzako dokumentuetan. Hau da, hiri plangintzako planoetan eta agirietan, eta adibidez, erabiltzen da ingurumen inpaktoko prozedura eta dokumentuetan, baina lanabes gisa ez dauka berezko arautegirik, hau da, ez dago nahita ez bete beharreko arautegirik horien inguruan. Donc, dans le cadre de l'étude des corridors... Beraz, ikerketaren esparruan, eurohiriko korridoreen ikerketan, 2 lanerako perimetro identifikatu ditugu. Hau, bat, gorriz duzue, margotuta, irudietan, horixe da perimetro mugatua. Hau da, eurohiriaren perimetro hori, nolabait edatu egin dugu muga ekologikoetaraino, hau da, ez dugu muga administratiboeratara mugatu. Beraz, lanerako perimetroa edatuta dago, eta honek, hemen ikusten da, Gipuzkoako lurralde osoa, Espainia aldekoa, eta Frantziakoa, hau da, Baionako hegoaldea, eta Landetako zati bat ere bai. Euskal Herriko kosta. Lurralde urdinean, lan geografiko bat egin dugu, korridoreak kontuan hartzeko, eta aldiz, perimetro gorrian, fokalizatu egingo dugu gehiago gure lana eta modelizazioan lan egingo dugu. Metodologiari buruz. Labur aipatuko dizuet zer nolakoa izan den. Etapa batzuk egin ditugu, desberdinak, lehena, datuak biltzea. Hau da, hainbat, aditurenak eta erakunderen datuak. Bigarren fasean, zer egin dugu? Mugatu dugu lurraldea, hau da, tarte eta azpitarteetan bereizi dugu. Hau da, adibidez, 10 tarte hartu ditugu eta sailkatu ditugu basokoak, hirietakoak eta bar. Aldi berean identifikatu ditugu bioanistasuneko erreserbak, hau da, bioanistasun ugari duten erreserbak babesleku dira fauna eta florarako. Eta horiek identifikatu eta mugatu, nolabait zedarritu ondoren, beste etapa batera iritsi gara, gaurko etapa, eta bertan gurutzatu ditugu zer nolako kontinuum ekologikoak dauden. Kalkulatu dugu zer nolako kontinuumak dauden, eta potentzialak ere zein diren. Hori software baten bitartez egin dugu. Hori espezie, hau da, jomuga diren espezie batzuen bitartez, eta lurraldeko adierazgarri diren espezie batuen bitartez egin dugu kalkulu hori. Kontinuum ekologiko horiek kalkulatu ondoren, gurutzatu ditugu gatazkak sortzen dituzten eremu batzuekin, adibidez errepideekin, eta hirietako garapenekin, eta bar, eta ikusi ditugu talka eremuak zein diren. Hala, korridore ekologikoak zein diren jakinali izango dugu, korridore efektiboak egiaz daudenak, eta ikusi ahal izango dugu zeintzuk berreskuratu ahal izango genituzken. Gaur egun, jarraitutasun ekologiko potentziala kalkulatzen ari gara. Hor, adibide bat, ikusiko dugu probarako modelizazio batean zer erabiltzen ari garen. Adibidez, hemen oreina ari gara erabiltzen kasu honetan, korzoa. Existencias de usos del suelo, bueno, de las tramas. Beraz, gaur egun jomuga ditugun tarte horietan, oreinak zer nolako joan etorriak egiten dituen ikusi dugu. Urbanos o las grandes infraestructuras. Hau da, barkatu, orkatzaren mugimenduak aztertu ditugu. Egunero zer nolako joan etorriak egiten dituzten. Hau da, orkatzak zer nolako eragozpenak aurkitzen dituen eguneroko joan etorrietan. Hor, berdez ikusten ditugu tarte egokiena, hau da, tarte basoa, eta horrek ematen ditu erraztasunak orkatzaren joan etorrietarako. Irudi honetan ikusten dugu kalkulo bat, hau da, desplazamenduaren kostua zein den bioanistasunaren erreserbatik tarteetarako edo lurzoruaren erabilerako bitarteko joan etorri horren kostua zein den orkatzarentzako kasu honetan. Hor,
tarte bakoitzaren erresistentzia neurtu dugu orkatzarentzako, eta bestalde bete beharreko distantziaren neurtu dugu, hau da, bioaniztasun eremu batetik bestera egin beharreko distantzia. Guk jarraitutasun ekologiko potentzial horiz markatu ditugu hemen, horiek dira kostu txikiena dutenak, desplazamendurako, eta hortik joaten da, orkatza bioaniztasun erreserba batetik bestera, joan etorrirako kosturik baxuenarekin. Charlenek esan digun bezala, amaitzeko, gelditzuko litzaiguke, lotura horien arteko konexioa aztertzea eta gurutzatzea beste eragozpen eta beste gatazkaremu batzuekin. Horixe da guztia. Gura transen txanda da, berriro ere nahi duzun tokitik, hemen dit. Buenas tardes, bonjour, arratsaldeon, soy Mikel de Francisco y... Mikel de Francisco naiz, mugaz gaindiko proiektu batean egiten dut lan, Gura Trans izenekoa bera. Gure proiektua uraren gainekoa da, eta ure izango da eremuetako bat, zeinetan lankidetza den ohikoena eta errazena ere. Ura baliabide naturala da, baina urria, eta oso beharrezkoa garapen sozial ekonomikorako eta bizitzarako bertarako, eta ur masa handiak partekatuak direlako da, askotan muga administratiboak ibaien ardatzekin bat egiten dute, eta bazterrak lurralde desberdinei dagokie, baina edo ibaia lurralde desberdinetatik pasatzen da, edo lakuak komunitate desberdinak ertzetan kokatzen dira eta guztiak baliatzen dira lakuko uraz. Guzti horregatik urgaietako lankidetza behar bat esango genuke dela. Lehen nazioarte mailako erabakia Sumeriako bi hiriren arteko akordio bat izan zen, Tigris ibaiaren gaineko akordio bat izan zen, orain 4.500 urte. Nazio Batuek 58 geroztik uste dut 300 nazioarteko akordio dauzkatela zerrendatuta, nazioarte mailakoak erabakitzeko urgaietan nola egin lankidetza. Eta noski baita ere 38 nazioarteko auzi larri dauzkate zerrendatuta, iturburu bezala urarengatiko burruka daukatenak. Urgaietan lankidetza zer den aztertzen baldin badugu, lehenengo akordioak navigazio akordioak ziren, eta erabakitzen zen nola erabiltzen ziren transito zonak eta sarbidea arautzen zutenak. Akordioak hornikuntzara pasatu ziren, alegia urmazen ondoan zeudenek nola zeukaten ura edukitzeko eskubidea, alegia ibaiaren goiko partean zeukatenek baimena ematea era arrazoizkoan ura erabiltzeko berako zeuden komunitatek. Ondoren, beste alderdi batzuk sartzen joan dira, uraren kalitatea dela, ingurumen alderdiak direla eta bar, eta lan horietan gaudein zuzen gu. Urgaietan lankidetza zeinen garrantzitsua den ikusteko, Europako uraren gaineko zuzen tarauak
lehenengo artikuluan helburuak markatzen ditu, bigarren artikuluan dire zuzentarauko nozioen definizio bat ematen dute eta lankidetza da hirugarrena. Hau da gure proiektuaren eremua. Gure proiektua partekatua da iparraldearen Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroaren artean. Mugaz gaindiko eta erregioz gaindiko ibai errekak dauzkagu, bi estaturen arteko ibaiak. Alde batetik daukagu Errobi eta Bidasoa, erregio gaindikoak, gero Nafarroa eta Gipuzkoaren artean, Euskal Autonomia Erkidearen artean, eta ibai hauek nahiko laburrak dira, uste dut luzena Bidasoa dela 70 kilometro, eta uste dut Urumeak 50 ez dituela, eta ibai hauetako batzutan, adibidez Bidasoan, 3 administrazio hidrauliko daude, uraren errekurso administratzen dutenak bakoitza bere irizpidekin eta koordinatzeko beharrarekin. 3 administrazio hidrauliko, baina eskuduntza daukaten 3 administrazioarenak direnak, mankomunitateak, aglomerazioa, udalerriak eta gobernuak. Erakunde multzo bat lankidetzan jardun behar dutenak eta baliabide bera erabiltzen dutenak, esan dugun bezala. Europako eremuan eta gure lurraldean urria ez dena, baina nahiko finitoa da, nahiko amaigarria da. Gure erabakiek bestei eragiten die. Beraz, marko honetan 2011an aurkeztu genuen mugaz gaindiko lankidetzara proiektu bat, Gura Trans deitu genuen. Eta partekatutako errekauetako lankidetza zen, helburua. Ibai erreken inguruetan eraguzietako erramintak garatzen ari gara dauzkagun helburu berriak, eta nolabait 3 erregiei komunak zaizkienak. Oraindik ez dugu lortu ez uraren zuzentarau markoa eta ingurumenarekiko habitat zuzentaraua garatzea. Eta proiektu honek nahi zuen alor honetako administrazio desberdinak koordinatzea erreminta horiek garatzeko. Eta esperientzia baliagarriak ere eskuratzea beste lurraldentzat. 3 jarduera lerro dauzka, lankidetza marko bat, kudeatzaile eta arduradun publikoen gaitzea, esperientziak partekatuz eta azkenik esperientzien garapen bat lurralde bakoitzean. Esperientzia horietako asko bereziak dira, lurralde jakin batean garatzen dira, baina elikatzen dituzte beste jarduera lerroak eta badira txikiago batzuk partekatuak direna, badira jarduera batzuk baita ere lurraldeetako 2 edo 3 partekatzen dituztenak. Parte hartzen dugunak gara nere erakundea, Hazi fundazioa, fundazio publiko bat da, eta uraren Euskal Agentzia eta Gipuzkoako foru aldundiak dira fundazio honetako kideak. Nafarroan beste fundazio batek drama proiektuak, Kranak, eta Krana den azpian dagoena Nafarroako gobernua da, nekazaritza garapen, industria, enplegu eta ingurumen sailaren bitartez, eta iparraldeko bazkidea beste bat da.
proiektuaren oinarrizko datuak esan bezala 2012 uztailaren batean jarri zen abian, 24 hilabete dauzka programatuta, 6 hilabete gehiago luzatzeko tramitatzen ari gara. Bazkideak aipatu ditudan lauak dira, aurrekontua ia 1.100.000 eurotara iristen da, eta kofinantziazio bat dauka Federrena 165. Eta lan egiten dugu lau arrotan: Bidasoa, Errobi, Urumea eta Oria. Ekintzarik zentralena esan bezala lankidetza markoa da, eta hemen barruan lantzen ditugun eremuak dira. Orientabide regionalak elkarren artean ezagutzea, hobeto ulertzeko gure ondokoak, bakoitzak bere antolakuntza daukalako eta hori ulertu behar da, gero komunean gauzak planteatzeko, nola funtzionatzen duten eta zein diren beraien planifikazio tresnak. Eta pausoak ematen ari gara, mugaz gaindiko ibaien kudeaketa karta bat osatzen ari gara. Eta ekintza lerro honetan iparraldeko hirigunekoek daramate lidergoa. Bigarren ekintza kudeatzaile eta arduradun publikoen gaitzea da, esperientzia bilketa bat da, lurralde desberdinetan, eta horiei elkar ezagutzen ematea. Jakiteko beste lurraldeetan arazo desberdinei aurre nola egiten zaien. Metodologia oso sinplea da, gai batzuk aukeratuta daude, neurrien jarraipen bat egiten da, ibaien espazioaren kudeaketa eta baliabide eta aurreztearen sustapenerako kudeaketa jasangarria. Aukeratzen ditugu batzuk eta mintegi bat antolatzen dugu publikoarentzat irekia dena. 2 egin ditugu, orain 2 aste egin genuen bigarrena, hemen Donostian egin zen, erreken espazioaren kudeaketa eta 70 teknikok parte hartu zuten. Eta ezagutu genituen zer nolako erantzunak ematen zaizkien arazo komunei. Proiektu parte hau Kranak Nafarrek daramate honen lidergoa. Eta 3. ekintza esperientzien garapena. Lehenago, hasieran aipatu dizuet, hau dela parte bat zeinetan ekintzak ez diren beti komunak lurraldean garatzen dira, batzutan bazkide bakar bate garatzen ditu, normalki elikatzen dute dituztelarik praktika onak edo desberdinen artean egiten ditugun lankidetzak. Ikusiko ditugu irudi batzuk partekatzen ari garen esperientzienak. Badago talde handi bat gobernantzarekin zerikusia duena, eta honek 2 hanka ditu. Neurri eta jarraipenen aplikaziorako kudeaketa hitzartua, eta horretarako foroak daude abian ezagutzeko urarekin erlazionatutako arazoak eta ze konponbide bilatzen zaien, eta sensibilizazio ekintzak.
informazio horriak, borondatezkotza eta abar sartzen dira hemen. Beste atal bat uren eskabide eta kalitatearen kudeaketa da, eta hemen funtzean komunean jartzen ari gara bazkide desberdinen arteko uraren erabileraren gaineko informazioa biltzeko, eta askotan informazio hori lortzea zaila izaten zaigu, beste erakunde batzuk biltzen dutelako, eta gero badute ibai erreken lurraldearen kudeaketa, bada Leizaran ibaian struktura haundi bat, Inturiako presa, eta zenbait espezie inbaditzaileren eta errestaurazio lanetan ari gara. Eta hemen dauzkazue, adibide oso simple batzuk, gobernantza eta sensibilizazioak adibidez, antolatuta maiatzean egindako ekintza sorta bat izan zen hau. Borondatezkotza ekintza bat Urumea bazterrean, eta Nafarroako eta Gipuzkoako parteko biztanleak errekara atera ziren, zaborrak erretiratzera, eta gero topaketa txiki bat egin zen, eguna, ikusten duzuen bezala eguraldiak etzigun gehiegi lagundu. Eskariaren kudeaketaren barruan oso hasiera garaietan gaude, baina garatu nahi dugu informazio sistema bat aukera emango ligukena toki berean informazio hori garrantzitsuena biltzeko, jakiteko zein diren lurralde bakoitzean markatzen dituzten helburuak, ze jarraipen egiten den, eta masa desberdinak ze egoeratan aurkitzen diren. Informazio hori gaur egun badago, baina oso barreiatua, parte bat Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak dauka, beste parte bat urak eta abar. Beraz, toki komun batean jarri nahi dugu informazio hori guztia. Eta azkenekoa, esaten izuen, egiten ari garen lanetako bat dela presa bat zuntziketa. Alegia, honetan gainera oso implikatuak gaude, Enturia presa ari gara kentzen, jazarkituta dago, denbora askoz genera matzan etzela erabiltzen, 12 metro eta erdi ditu goieran, eta Leizaran ibaia mozten du. Oso espezie gutxi, eta arrain bat ez dago, struktura hori gainditu dezakenik, eta beraz proiektuaren barruan erabatez, baina erauzketa egingo da, 4 urtetarako proiektua da. Lehen fasea aurretiko egoera presarena daukazu orgoian, aurtengo udan egin den lana eta azken emaitza ikusten duzue, eta datorren urtean jarraituko dugu, erabat zuntzitu arte edo erauzi arte, habitat zuzentarauarekin estuki lotutako proiektu bat dago. Eta bukatu dut. Sí, yo creo que podéis ir pasando directamente. Aurrera.
Bonjour, je m'appelle Bernard Gourgan, je suis directeur de l'environnement au Conseil général des Pyrénées-Atlantiques. L'exposé que je vais vous présenter, en fait, je vais le présenter au nom à la fois de l'agglomération Sud-Pays Basque, de l'agglomération Côte Basque-Adour, mais également de la Diputación du Guipúzcoa, avec lequel nous travaillons, puisque c'est un projet que l'on mène à quatre, et en plus avec le monde scientifique qui est présent sur le littoral basque. Qu'est-ce que c'est qu'un GIS? Un groupement d'intérêt scientifique. En fait, on va le dire tout de suite, c'est un... GIS, interes zientifikorako kidego bat da, talde bat da. Proiektu hau, teorian, unibertsitatea lorreko ikertzaileen bilgune bat da, eta sortu dugu talde bat hain zuzen ere, nahiko berezia. Hor, kolektibitateak ere sartzen direlako hain zuzen ere. Kolektibitate publikoak, Euskal Kostaldeko administrazioek arazo bat dute, eta hor ikerkuntza oso zehatz bat behar da. Horregatik erabaki genuen, galdetzea eta unibertsitate eta ikerkuntza laborategiei galdetzea, bai pribatuei, zen publikoei, ikerkuntza egin alizateko. Hau da, Euskal itsasertzeko arazoei buruzko ikerkuntzak egiteko. Eta hasiak gara Frantziako aldeko halako gaietan ikertzen, ohituta gaude dagoeneko Akitanean lan egitera, itsasertzeko departamentuarekin eta mankomunitate guztiekin, hau da, kostaldeko mankomunitateekin. Ohituta gaude elkarrekin lan egitera, badugu gobernantzarako lanabes bat, eta hor erabakitzen ditugu orientabide nagusiak. Hau da, itsasertzarekin lotutako orientabideak. Eta hor lantzen ditugu itsasertzetik barnealderako joan etorriak. Horixe lehen elementua testuinguru frantsesa da, elementu historiko bat badago, eta da duela 10 urtetik hona ari garela lanean mugaz gaindiko ikuspegi batekin hain zuzen ere. Kostaldean lan egiten badugu, lan egiten dugu itsasoko arazoekin, tarte urdin eta berdearekin, ibai ertzetako inguruarekin, hau da, ingurumenak ez du muga administratiborik barkatu. Azken urteotan, lan asko egin dugu, eta horri esker, hainbat lanabes garatu ditugu, diseinatu ditugu. Orea, programa, Lorea Bidur, programak daude, eta hor segimendua egiten da Atxurriren estuarioaren gainean. Oso lanabes zehatzak eta konplexuak garatu ditugu. Oso zailak dira eta nazioarteko mailan baliatzen dira. Eredu hidrodinamikoak dira, a eskala handian, Gaskoinako golkorako balio dutenak. Eta hor, olatuen aurreikuspenari eta kutsadurari eta sedimentuen inguruko eredu hidrodinamikoak egin dira. Horri esker, fluxuak eta kutsadura ikertu ahal izan da. Eta ahal izango da badakigu, kutsadura bakterianoak lotura duela fluxuak areagotzearekin, hau da, ibaiaren fluxua areagotzearekin. Egien denbora errealeko egiaztatze sistema bat ere jarri dugu pluviometria uren garaiera neurtzeko eta hainbat baldintza fisiko eta kimiko neurtzeko. Itsas barrenean ere olatuak aztertzeko, bideokameren bitartez eta beste sistema batzuen bitartez ere, eta urazaleko korronteak ere aztertzeko baliabideak sortu ditugu. Horrek datu gordinak asko eta asko eskaintzen ditugu, datu modelizatuak ere bai, eta gaur egun kapital zientifiko oso garrantzitsua daukagu. Hori emankor bihurtu behar dugu, horixe da GIS taldearen helburu nagusia. Horren bestez, alde batetik ikertzaileak ditugu eta bestaldetik datuen erabiltzaileak ditugu. Zein dira
Hau da, horiek arduratzen dira uraren kalitateaz, eta normalean izaten dira udalerriak eta herri administrazioak. Hau da, horiek gai horietaz arduratu ohi diren erakundeak. Asko aurreratu dugu orearekin, adibidez, bainurako uren kalitatea neurtzeko eta aurre ikusi ahal izateko urek zer nolako kalitatea izango duten bainurako urek hain zuzen ere. Da, aurre ikusi dezakegu, adibidez goizean egindako neurketei esker, jakin dezakegu egunean zehar zer nolako kalitatea edukiko dugun, eta badakigu, adibidez, oso adierazpen, oso jarraibide zehatzak eman ditzakegu adibidez surfisten dako. Eredu hidrologikoak ere baditugu, eta lantzen ari gara orain polutograma izeneko baliabideekin. Zertarako? Identifikatzeko ur emariak areagotu eta kutsaduraren artean dagoen lotura hori aztertzeko. Bestalde, ibai ubideak garbitu nahi izan ditugu ere, eta hor, lanean jardun dugu jakiteko zergatik metatzen diren loiak eta osagaiak leku jakin batzuetan, eta jakiteko uholden sistemetan zer nolako eragina dauden. Eta hemen, eredu matematiko oso zehatzei esker, erantzunak eskaini ahal izango ditugu. Bestalde, itsasoaren maila areagotzea ere kezka oso larria da, eta ikusten dugu ekaitza dagoenetan, adibidez ikusten dugu gerta daitekela uholdeak gertatzea itsasoaren ondorioz. Frantzian gertatu da behin. Eta orain ari gara ikertzen itsasoaren ondoriozko uholdeak ari gara ikertzen. Lanean ari gara gainera Europako uholdeen zuzentarauarekin, eta gero biologiarekin gehiago lotutako gaiak ere lantzen ari gara. Adibidez, itsasoko kutsadura, algen garapena, adibidez, ikusten dugu etor daitezkela lurretako hondakinetatik. Eta hobeto ezagutu behar dugu olatuak nolakoak diren, hainbat gaitan aurreratu ahal izateko, adibidez, itsasoaren bitartez energia eskuratzeko eta eredu zehatzak sortu behar ditugu halako kontuetarako. Batez ere halako gaietan lan egiten dugu, eta iruditzen zaigu hemendik aurrera ere halako ereduak garatzen jarraituko dugula. Adibidez, Angelun eta beste hainbat udalerritan oraindik ez dago radarrik halako sistemetarako, eta lanean jarraituko dugu hemendik aurrera ere. Prestatuta gaude mugaren hegoaldean lan egiteko uraren kalitatearen inguruan, eta lan egingo dugu gainera sistema teleespazial baten bitartez. Zertarako? Satelite bidezko irudien bitartez lan egiteko. Satelitea 8 aldiz igaroko da leku batetik, eta hala jakingo dugu, ebaluatu eta estimatu ahal izango dugu milimetrora nola mugitzen den itsasertzaren lerroa. Gero, arearen desagerpenari buruz, hori arazo larria da gure hondartzetan, eta nik aipatu nezake bioaniztasuna, beste Natura 2000 sarea eta beste hainbat gai asko tratatzen ditugu. Orea ereduarekin, hemen ikusten dugu itsasbarrenean radar sistema bat dugula, Lorea proiekturako, hor 10 bat ikertzaile eta ikerkuntza sozietate sartuta daude, eta boiak jarri ditugu itsasbarrenean, eta hor eskualdetako ereduen eta tokian tokiko ereduen arabera aztertzen ditugu prebiziorako ereduak ezarri ahal izateko. Donibane Loitzunen eta Zibururen eremuan lan egiten dugu, eta espero dugu aurrerago Angelun ere lan egin ahal izango dugula. Hau da, Atxurriren itsasoratzearen eremuan. Ikertzaile eta laborategi pribatu zein publikoek orain badute ezagutza bat, oso ezagutza zehatza, espezifikoa dute, eta horri esker garatu ahal izango dugu gure lana, eta aurrera egin ahal izango dugu.
Gauza bera gertatzen da, sedimentazioarekin lotutako gaiekin ere. Frogak egiten ditugu, gainera metodoak frogatzen ditugu, itsasoan, itsasbarrenean ereduak garatzeko eta lurrean ere bai, eredu hidrologikoak, sedimentuen garraioarekin lotutakoak. Eta bestalde, aztertu dugu uraren maila. Hau da, sedimentuak sartzen dienean ikusi, garbitzen baditugu zer gertatuko den. Horrela, saiatzen gara, pixkanaka erantzunak aurkitzen eta horri esker, gure itsasertza hobeto kudeatzen, hau da, edo gure errekak hobeto kudeatzen. Adibidez, bidasoan ere, eredu hidrosedimentario bat daukagu, oso gauza zehatzak aztertzeko, eta adibidez, etorkizunean ere, atxurrin lanean jarraituko dugu, bereziki limoaren kontuetan. Eta alor hidrosedimentarioan, baita arazo bakteriologiko eta fisiko-kimikoen inguruan ere. Amankomunean egindako lan honen ondoren ikusten dugu beharrak daudela, eta erabiltzaileak kolektibitate lokal publikoak dira, izuzen ere. Horrenbestez, gure lanari jarraitutasuna eman behar zaio. Guk 100.000 datu ditugu oso espezifikoak, eta datu horiek erabili egin behar ditugu. Informazioa fiabilizatu egin behar dugu, gaur egun bakoitzak bere kabuz lan egiteko joera daukalako, gainerakoekin komunikatu gabe. Beraz, aplikazio berria garatu behar ditugu, hain zuzen ere, etorkizuneko beharri erantzun ahal izateko. Ezagutza zientifiko punta-puntakoa eduki behar dugu gure itsasertza kudeatu ahal izateko, eta horretarako oinarrian ikerkuntzarako laborategiak eduki behar ditugu. Horixe da oinarria. Ezin ditugu irtenbide fidagarriak garatu ezagutza zientifiko espezifikorik gabe. Gero, zehaztu beharko dira lehentasunak. Produktu batzuk finantzatu ahal izateko eta ahalik eta eraginkorrenak izan beharko dugu, nola ez? Orain, hasi gara, jada ideia batzuk edukitzen, hau da. Hemen ikusten dugu nor diren erabiltzaileak, baina gero ikerkuntzaren mundua dugu horrondoan, horiek ere finantzaketa behar dute, baliabideak behar dituzte, lanean jarraitu ahal izateko. Eta hor ere, tokian tokiko laborategien ikusgarritasuna edo bisibilitatea hobetu behar da. Eta gero, balioetsi egin beharko da, eta komunitate zientifikoak balioetsi egin beharko ditu lortutako emaitzak. Horrenbestez, erronka bat da, oreka lortzea, hau da, erabiltzaileen beharrak eta ikerkuntzaren mundua nolabait uztartzea. Ikerkuntza pribatu eta publikoa baliatu behar dugu erantzunei eta eguneroko arazoei erantzuna emateko. Beraz, ikusten dugu harreman bat dagoela ikerkuntzaren eta gizarteko harremanen artean. Hor, lotura bat dago. Guk jakituria iturri izan behar dugu, baliabideak antolatu behar ditugu, mugaz gaindiko dinamikak gainditu behar ditugu, eta mugaz gaindiko dinamika bultzatu behar dugu, eta bestalde, orekatu behar ditugu erabiltzaileen beharrak, sektore publikoarenak eta komunitate zientifikoaren proposamenak hain zuzen ere. Eta gero, ikerkuntza programa berriak sorrarazi behar ditugu. Hortik, bururatu zaigu, interes zientifikoko talde bat sortzea. Hartara, bakoitzak, eraikuntza hortara ekarpena egin ahal izan dezan. Eskakizun publiko eta amankomun baten esparruan hain zuzen ere. Honela, talde bat sortzen dugu eta hor sartuta daude hainbat kide. Horrek erabakitzen dugu zein izango den programa, beharren arabera eta lehentasunak ezarriko dira eta ekintzak ere identifikatu egingo dira. Proiektu zientifikoak definitu
Eta hala, proiektu zientifikoak definitzen dira, esaten genuen bezala, eta sektore publikoak finantzatuko ditu proiektu horiek. Gero, zientzialarien elkargo bat ere badugu, eta ark biltzen ditu kolektibitateak, hau da, sektore publikoa, erabiltzaileak, industriak eta estatuko zerbitzuak adibidez. Horren sustatzaile da, talde txiki bat, adibidez pertsona bat, edo bi izan daitezke, hau da, ekipo txiki bat, horrek multzo osoa dinamizatuko du. Talde hori existitzen da, talde hau existitzen da, urriaren 4an sortu zen, joan den urriaren 4an, eta hementxe duzue ikusgai zein diren kideak. Gipuzkoako Foru Aldundia, Pirineo Atlantikoetako Kontseilua, eta espero dugu beste kide batzuk ere erakarri ahal izango ditugula. Adibidez, udalerriak, eta nahiko genuke, beste hainbat kide, hau da, kide zientifiko publiko zein pribatuak ere biltzea, hau da, hemen iruditan ikusten duzuen kideak, ASTI, KASAJek, unibertsitateak, nola ez, laborategi publikoak, adibidez, DERGEM edo CT. Bestalde, elkargo bat antolatuko dugu, da, erabiltzaileen elkargo bat. Datuak behar dituen pertsonak izango dira, programa martxan jarri ahal izateko datuak behar dituenak, eta kontseilu zientifiko bat ere jarriko dugu. Oraindik ere ez da sortu, baina hor, helburu eta oinarri zientifiko bat ezarriko zaio proiektu honi. Eta hor, espero dugu laborategiek ere, Akitania eta Euskal Herriko laborategi guztiek parte hartuko dutela. Orain, honekin amaituko dut, egiazko behar bat da, datuen plataforma bat martxan jartzea. Aldik hartara, dauzkagun datu guztiak, datu gordinak zein elaboratuak, partekatu ahal izateko. Eta azkenik, helburu nagusia, hau da GPS-aren helburu nagusia, esku artean ditugun datu guztiak partekatu ahal izatea da. Arratsaldeon, bonjour. Je profite. Ikusten dut badirela zenbait mugimendu aretoan. Transfer muga 2011an sortu zen, 2 urte beteko ditu laster. Euroerregio Akitania Euskadik. Eta atsegin handia da foro honetan parte hartzea. Ikusteko aukera daukagulako nola hurbildu lankidetzara. Proiektu desberdin asko ikusten ari gara gaur hemen. 2012-2013an deialdietan aurrera aterako proiektuak ikusten ditut hemen, asko zaudete hemen, eta ez ditut denak gogoratzen. Eta deialdietaz aparte, prospekzio eta gogoetak ere egiten ditugu eta proiektu estrategiko batean sartuta gaude. Eta beraz, Euro hiriaren esperientzia honekin lotuta gaude, espazio mugaz gaindiko honetan estrategiekin lan egiten dugulako. Eta foro honetan parte hartzen dugun ezkero, hemen
dauden eragilekin ere parte hartu nahi dugu. Hemendik 2014ko ekainaren bukaera arte garatuko dugun proiektu bati begira. Proiektu estrategiko batekin batera, baita ere Europa mailako proiektu baten daukagu. Hautatua izan dena PTF-aren barruan 2012aren hasieran. Transfer muga proiektua da, proiektu txiki bat, aurrekontu eta iraupenari dagokionez, 350.000 euro. 354.000 federretik datorzkigunak eta bilabeteko luzapena eskatu dugu ongi bukatzeko lana maitzetara patxadarekin iristeko. Proiektu hau aurkeztuko dizuegu, biren artean euro erregioa dago, dat hemen dagoena, eta logistikako Euskal Institutua. Eta Eusko Jaurlaritzak ezin izan dute etorri. Eusko Jaurlaritzako garraioetako zuzendaria hemen egonda, eta mugikortasunaren gaia badakit gaur goizean asko hitz egin dela horri buruz. 6 puntutan oinarrituko da gure aurkezpena. Proiektuaren helburua hitz egingo dizuete nik, gero Julianek aztertuko ditu beste puntuak. Alegia transfer muga korridoreaz, bazkidetaz, guretzat metodo ere garrantzitsua da, metodoa pausoz pauso, proiektuan aurrera eginez deskubritu duguna, ikusiko ditugu baita ere, zenbat bilera egin ditugun proiektu hau partekatzeko. 4 bazkideek garatu zezaketen proiektua zen, baina guk jende gehiagorekin partekatu nahi genuen mugikortasunaren eragileak ezin dirako gutxi izan, ezin da bakarrik euroregioa izan. Eta azkenik, antolatuko dugun mintegiaz hitz egingo dizuegu. Helburuari dagokionez, transfer muga, aipatu dizuedan aurrekontua zaraindiago, azterketa bilduma baten da, Baiona Donostia korridorea hobeto ezagutzeko aukera ematen duena. Eta liburu zuriaren eguneraketaren arira asko landu da. Eta transfer mugaren lurralde mailako diagnosi bat egitea da. Eta konturatu gara, bazegoela alako ezagutza gabezia bat, bai parraldean, bai hegoaldean, gaur egun hegoaldean dauden sistema ferrobiarioi buruz, baita iparraldean eta daudenei buruz, eta baita ere garraio urbano eta hiri artekoen gainean. Eta estudioak bidaiarien mugikortasunean jartzen du arreta. Hemen ez dugu orkatzei buruz hitz egiten, ez da orkatzen mugikortasuna. Eta euroregioaren barruan badaukagun arren mugikortasun jasangarriari buruzko bokazioa, negutegi efektuko gazen isurketa murrizteko helburua daukagu. 60 kilometro inguruko korridorea da, gure proiektuak hartzen duena, eta aiziaren trukea dago oinarrian, alegia mugikortasun masiboak eragiten dituzten mugikortasunak dira, kirol mailakoak, kultura mailakoak eta Euskotrenek batez ere horretara bideratu
hartu izan ditu bere kezkak. Geneukan aurrekontuarekin saiatu gara egiten lortzen planteamentua pragmatikoa eta benetakoa izan zedin, mugikortasunean gainean genekiena eguneratzen saiatu gara, eta Baiona Donostia arteko mugikortasun honen izaera ezagutu nahi izan dugu, eta jakinena izan dugu ze izaera zuten desplazamentuek, alegia. Desplazamentua lanagatik egiten da, isiagatik, arrazoi pertsonalengatik, noski bizitza pribatuaren analizian sartu gabe. Eta horregatik oso lan berria egin dugu, berritzailea, korridoreko aktorei begira. Eta horregatik udalerrien arteko eta ferrokarrilen kin egin dugu lan bidaiarien datu asko ezagutzen dituztelako. Eta lehen azterketa bilduma horren ondoren, nahi genizkien eman zenbait orientabide, eta espero dugu etorkizunean Europa mailan egin daitekeen programazio batera aurkeztu ahal izatea, baita euroerregioari noski, eta lurralde honetako eragileei aurkeztu nahi diegu nola Poptefai, etorkizuneko Poptefai batean oso garrantzitsuak izan daitezkela azterketa hauek eta azterketa hauetatik atera ditzakegun ondorioak. Hitza emango diot orain, Juliani, bakarreko Juliani, eta berak azalduko digu azterketa. Arratsaldeon. 10 minuturekin ezin dut azterketa osoa eta emaitzak ezin ditut aurkeztu. Emaitzak Irunfikoban aurkeztuko ditugu abenduaren 13an. Beraz hemen proiektua hitz egingo dut. Korridorea hau da, oso desberdina iparraldean eta hegoaldean, demografia oso desberdinarekin, 350.000 biztanle hegoaldean, Irun eta Donostia bitartean, 20 kilometrotan. 200.000 biztanle iparraldean, 40 kilometrotan. 40 kilometro iparraldean, 20 kilometro hegoaldean. Ez dira ezer mugikortasuna hitz egiten dugunean. Errealitate urbano oso desberdina daukagu, hegoaldean dentsitate handia dago, oso kompaktoa, eta itsas ertzean dago. Iparraldean oso sakabanatua, retrolitorala, eta 40 kilometro esan dugun bezala hartzen dituena. Garraio publikoaren eskaintza hitz egiten dugunean esan behar da iparraldean, Hendaia Baiona artean, daudela 14 autobus joan etorri bidai egiten direla, hiri artekoak, 12 tren regionalenak joan etorrikoak, Espainian gertuko edo Renferekin daudenak bezala iparraldean baitago baita ere autoari enfokatutako intermodalitate bat. Hegoaldean oso desberdina da, Irun eta Donostia artean 2 tren sistema daude, lehenengo Renferena, hurbileko trenena, sare iberiko bat da, 38 joan etorri egunean, eta gainera oso
eskaintza interesgarri bat topoarenak 57 joan etorri egunean Irun Donostia bitartean gainera. Bada autobus eskaintza bat, lurralde busena, errepidez, 28 joan etorrirekin Irun eta Hondarribi Donostia artean. Oso eskaintza importante bat, garraio publikora enfokatutako intermodalitate bat eta aparkaleku politika bat garraio publikoa errazten duena Donostian. Beste gauza bat, momentu honetan badago zama hausdura derrigorrezko bat garraio publiko erabili nahi badugu hausdura bat Hendaian. Oso azkar ari naiz egiten garraio publikoaren eskaintzaz, edo garraio eskaintzaz barkatu. Orain, bazkideak azalduko nahi dizkizuete, transfermugako bazkideak. Mark Mulanek dio proiektuaren pilotajea euro erregioari dagokiola Akitania Euskadirekin, Audapen partenariatuarekin, Euskotrenek parte hartzen dut eta IBL Logistikarako Institutua Bilbon egoitza duena. Gainera, mugikortasunari dagokionez TTK, gabinete alemanaren konsultoria daukagu, EFIA, EIMC, beste gabinete bat, errepide inkesta eta aditua, Atlantic Transporte eta azkenik idom. Eta gehitu behar dugu badagoela ikarpen bat bi arteanena eta CCI Merkataritza Kamararena. Metodoa, proiektuaren metodoa, lehenik lurraldea ezagutzeko, diagnosi bakar bat behar dugu Baiona eta Donostia arteko diagnosi bakar bat. Ez diagnosi bat iparraldekoa, ez beste bat hegoaldekoa, baizik diagnostiko bakarra Eusko Jaurlaritzarekin eta hirigintza agentziarekin batera. Bigarrenik, mugaz gaindiko mugikortasuna ezagutzeko, hau da, estudioaren, azterketaren gauzarik alderdiena. Errepideko 3 inkesta, bata Beobiako zubian, bigarrena Santiago zubian, eta 3. Biriatuko peajean. Gainera, dauden inkesten Gipuzkoako Aldundiaren kontseilu nazuriarena eta SNF-CFren inkesten esplotazio analizia, dendak egindako inkesten esplotazio bat eta euskenik Euskotrenek idomek egindako ikasketak eventoenak. Badibidez, Anoetan, rugby partida edo Baionako jaietarako egindakoak eta 3. Proposamen operatiboak sortzeko TTK eta EFIA kabinetekin oso gauza operatibo eta zehatzak proposatzeko. Gehitu behar dugut badagoela planteamentu bat, alegia. Egin behar dugu mugikortasun eskariaren azterketa bat, ez ulertzeko bakarrik jendea zergatik desplazatzen den, edo ez den desplazatzen bat. Badira batzuk egunero toki batetik bestera joaten direnak, beste batzuk ez dira sekula joaten, zergatik joaten diren. Bigarrenik, aztertu behar da ez bakarrik trena, baizik tren eta errepidez dagoen eskaintza, hegoaldean eta iparraldean orain herri arteko autobus eskaintza importante bat dago. Kontseil Senegalak orain egiten duen Hendaia eta Baiona arteko errepideko eskaintza garrantzitsua da. Eta azkenik, gauza oso garrantzitsu bat, eskaintza eta proposamenak, tarifen gaineko proposamenak aztertu behar dira. Orain 8 euro ordaindu behar dira Baionatik
Endaiara joateko trenez, eta Irundik Donostiara joateko 2 euro. Eskaintza oso zabala egon daiteke, baina Baiona eta Donostia artean tarifa bakarra jarri ezkero ez du funtzionatuko, beste kontu badira marketinga eta komunikazioa, eta azkenik garraioen tituluak. Orain Paz Baski izeneko garraio titulu desberdinak daude, Baiona Donostiara asteburuan egiteko, baina eskaintza hori ezagutu behar da, eduki behar dira garraio titulu desberdinak eta horien erabilera oso zaila egiten da. Gauza bat oso garrantzitsua, topaketak dira. Proiektu hitzartu bat da, 30 bilera, baino gehiago egiten ari dira korridoreko eragileekin, Eusko Jaurlaritzarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Eurohiriarekin, eta Irun, Errenteria, Hondarribia eta Donostiako udalekin ari gara lanean iparraldean, Akitaniako Kontseilu Nagusiarekin, Pirineo Atlantikoko Kontseilu Nagusiarekin, Hegoaldeko hirigunearekin, Bidasoa Txingudirekin. Eta garraio operadorekin eta kudeatzaileekin ere egiten dugu lan, iparraldean, hegoaldean Euskotren daukagu, ETS, topoa kudeatzen duena, Renfe eta Adifekin. RFF Frantzian denaren pareko RFF Frantzian, Juillet Daxe Gasteiz eta SNSF operadorea. Topaketa horietako esaldi batzu, Pirineo Atlantikoek esaten dute errepide bidezko eskaintza luzatzea. Irunen esaten da, Irungo hirian intermodalitate bat sortzeko aukera oso interesengarria da. Errenterian esaten dute garraio publikoa, ekonomia eta turismoan garatzeko. Aldundiak esaten du, dagoen eskaintza optimizatzea garrantzitsua da. Donostian esaten dute mugikortasuna enfokatu behar da, trenetik, ferrokarriletik abiatuz, baina baita errepidea ere kontuan izanik. Donibane Loitzunen esaten dute mugazgaindiko lankidetza hobetu behar dela, eta konsortzioak esaten du garraio eskaintza guztien arteko konexioa hobetu behar dela. Bukatzeko, bai, 10 minuturen barruan geratuko naiz, abenduaren 13an Fikoban izango da transfermuga proiektuaren mintegia eta mintegi honetan aurkeztuko ditugu errepide eta oro har egindako inkesta guztien emaitzak. Badago Akitania Euskadi.eu orrialdean eta Twitterren ere izango duzu informazio gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Merci a tous, a toutes. Aurreko txandan bezala, galderen aukera duzue guztiok. Las intervenciones de este bloque han sido todas muy precisas, pero les recordamos que el micrófono está a disposición de quien quiera plantear alguna pregunta. Il y a un micro au fond de la salle, alors si quelqu'un veut poser une question, on n'a qu'à demander le micro. Alors, encore pas de questions? Pues seguimos recuperando tiempo. Entonces, si no hay preguntas, las que ricasco. Alors, hirugarren atal honi emango diogu hasiera. Et pour bien finir la journée, place au sport, à la culture, au tourisme.
Vamos a ver diversos ejemplos de cooperación en los ámbitos que acabo de citar, el deporte, la cultura, el turismo. Parce que on connaît depuis longtemps le partenariat sportif entre l'Aviron Bayonnais et Bera-Bera. Aspalditik ezagutzen dugu Bera-Bera partenariatua eta dantza hirian proiektua ere bai. Elementu bereizgarri bat, sakon-sakonetik lotzen gaituen hizkuntza eta kultura partekatua. Euskararen kultur erakundearen bitartez izango dugu proiektu horien berri. Beraz, eskertuko nieke segidan aurrekoek egin duten bezala, aurkeztuko balituzte beraien programak. Comenzamos con la experiencia de colaboración entre el Aviron Bayonnais y Bera-Bera. Arratsaldeon. Primeramente, dar las gracias a los organizadores por... Arratsaldeon. Eskerrik asko antolatzaileei gu foro honetara gonbidatu izanagatik, eta bigarren lekuan, barkamena eskatu nahi diegu Avironeko gure lagunei ezin izan dutelako etorri. Beraz, barkamenak beraien partez. Hasteko. Esan beharra dugu, proiektu hau edo kolaborazio hau harrikoskor bat bakarrik dela, hau da, ale bat baino ez dela, Eurohiriaren proiektu handi eta zabal honen barruan. Guk, Bera-Bera kluba gara, hasiera batean rugby klub gisa sortu ginen eta beti eduk izan ditugu iparraldeko anaiak, gure jomugan, gure helmugan nolabait. Gu ginen anaia pobreak eta haiek izan dira beti, guztionetaz gehien zekitena. Gu beti goraka begira aritu gara, haiei begira. Lehen esaten nizuen bezala, kolaborazioen gai hau, pertsonen mende dago beti, pertsonen araberakoa da. Eta gu 83. urtetik aurrera, eta batez ere 80. urtetik aurrera, gu hainbat disiplinatako klub bihurtu ginen. Eta hor, saiatu ginen, akordioetara iristen, kolaboraziorako akordioetara iristen, mugaz bestaldeko beste hainbat klubekin. Baina tira, azkenean, topatu genuen pertsona egokia, eta pertsona hura izan zen Philippe Dukas. Pertsona hura zen Avironeko presidentea, eta arekin lortu genuen azkenean, proiektu honi, lankidetza proiektu honi forma ematen. Lankidetzako proiektu honek helburu argi bat dauka. Eta irakurri egingo dut hemen irudian agertzen den bezalaxe, hitzarmenean jasotzen den bezalaxe. Helburua da, bi kluben artean lankidetzako prozesu iraunkor bat ezartzea, baliabideak optimizatzeko eta ezagutza eta esperientziak trukatzeko. Batez ere, azken horretarako, kiroleko alorrean batez ere. Nik hemen nabarmendu nahi ditut bi hitz. Batetik, prozesu iraunkorra, eta izan ere ez dugu nahi egun baterako edo bi egunetarako gauzak egiterik, eta bestalde, partekatzea hitza. Kolaboratzea eta partekatzea, hau da. Guk dena dakigula pentsatzen badugu, hilda gaude, amaitu dugu, hau da. Garrantzitsua da, beti pendiente egotea, hau da, kolaboratzeko eta laguntzeko eta beste batzuekin gure esperientziak trukatzeko prest egotea, alaxe egon behar dugu. Motivazioak, zein izan ziren? Hau da, zer nolako arazoiak izan genituen lankidetzarako hitzarmen hau egiteko. Hortxe, ikusten duzuenak dira, funtsean, esperientziak trukatzea, bizipenak, izan ere, haiek indartsuak dira, batez ere, rugbyan talde profesionala dute. Eta gu, kategoria txikiago batean gaude, adibidez gu herrialde honetan, hau da, Espainian, rugbyak ez du ospe handirik, eta defizitarioa da gainera.
Guk, adibidez, balomano femeninoan badugu talde bat Europako elitean lehiatzen ari dena, eta horren bestez, horri esker guk beste gauza batzu trukatzen ditugu haiekin. Haiek rugby ematen digute eta guk balomanoan eskubaloian ematen diegu gure ekarpena. Horri esker horrela lan egiten da lankidetza hitzarmenetan, eta horren bestez, treba ditzake gure kirolariak, eta azpiegiturak optimiza ditzakegu, eta lako gauza lor ditzakegu. Horri guztiari esker, 2003 urtean sinatu zen hitzarmena, eta 2010 urtean berritu egin zen hitzarmena, eta beste forma bat eman zitzaion, nolabait formalagoa eman zitzaion. Hitzarmen horretan, hainbat eduki jasotzen da. 2010 urteko hitzarmenean, pilotajerako batzorde bat sortzeko beharra jaso zen, hor, klub bakoitzeko ordezkari bat dago, eta kudeaketarako komite edo batzorde bat sortu zen. Batzorde horretan profesionalak daude. Hau da, nolabait klubetan kontratatutako pertsonak mugaz gaindiko kontuak dinamizatzeko pertsonak gain zuzen ere. Batzorde hori, pilotajerako batzorde hori, 3 hiletik behin biltzen zen erabaki estrategikoak hartzeko. Eta aldiz, kudeaketarako batzordea, profesionalek eratutako batzordea, hilean behin edo 2 aldiz biltzen zen, hain zuzen ere, hitzarmeneko eduki guztia dinamizatzeko. Lau modalitatetan aipatzen ditu ekintzak hitzarmen honek. Batetik, emakumezko eskubaloia, bestalde batetik zikloturismoa, surfa eta rugbia. Zikloturismoa modalitate ludikoa da, nahiko ludikoa, baina rugbia eta emakumezko eskubaloia izan dira, bedar bada, hitzarmen hau gehien baliatu dugun alorrak, horiek izan dira. Lankidetzaz gain, gaur egun ere, elkarrekin ari gara antolatzen hainbat kirol ekitaldi. Adibidez, kampus bat egin zen, rugby eta eskubaloiko kampus bat antolatu zen, mugaren 2 aldetan, eta bestalde, ibilaldi edo martxa zikloturista bat, Donostia, Baiona, Donostia izenekoa. 2000 urtetik antolatzen dugu, 2 kluben artean, guk mugaren alde honetan antolatzen dugu eta haiek haien aldean. Gainera, bestelako gauza batzuk ere egiten ditugu, adibidez, hainbat ekitalditan parte hartzen dugu, adibidez, Abironek partiduak antolatzen dituenean Donostian, guk utzi egiten dizkiegu instalazioak, klub batek usten dizkio besteari, eta hainbat ekitaldi promozionatzen dira klubaren barruan. Emaitza gisa. Zer lortu dugu, hitzarmen honi esker. Eskubaloiaren alorrean, bera-berako jokalari bat utzi zitzaion Abironeko talde seniorrari, hainbat partidu egin dira Donostian zein Baionan, eta teknikariak trebatzeko saioak ere egin dira. Abironeko teknikariak trebatu ditu, adibidez gure klubeko kide batek egin du. Eta teknifikaziorako saio batzuk ere egin ditugu. Zikloturismoan, esan dugun moduan, martxa zikloturista bat antolatzen dugu. Eta gainera, irteera bateratuak egiten ditugu. Gainera, Luson Baiona lasterketaren antolakuntzan ere laguntzen dugu. Rugbiaren kasuan nola ez haiek aportatu dute gehiago, teknifikaziorako saioak egin ditugu han eta hemen ere bai, lagundu egin gaituzte hitzaldien bitartez, eta gure teknikoak hobetzeko saioak egin ditugu han Baionan, eta surfaren alorrean, topaketa batzuk egin ditugu, 2 kluben, mugaren 2 aldetako kluben artean, eta esaten genuen moduan, gainera,
Kirol kampusa Baialde izenekoa antolatu zen mugaren bi aldeetan. Amaitzeko, eta antolatzaileari post txiki bat emango diot, bide batez, aztertuko dugu zein izan den iragana, zein den oraina eta zein den geroa. Iragana ikusi dugu klubek baliabidea zituzten eta elkarlanean hasi ziren hainbat ekintzatan. Gaur egun, zein da egoera? Aipatu dugu pertsonen garrantzia. Filip Dukas ez da gehiago izango Abironeko presidente, eta bera-beran, zori gaitza gertatu zitzaigun, gure lehendakari ordea Koto Laizola hil zitzaigun, eta bera zen, mugaz gaindiko gai hauen guztien sustatzailea. Eta gainera erakundetatik sekulako murrizketak iritsi zaizkigu, eta horren bestez ezin dugu nahi genuken guztia egin gaur egun. Beraz, etorkizunak, etorkizunean zer, saiatuko gara lan egiten, behar ditugun baliabideak lortu alizateko eta lanean jarraitzeko. Eskerrik asko. El siguiente proyecto es el que corresponde a Danza Irian. Muchísimas gracias por ceñirse exactamente al tiempo convenido, 10 minutos. Kaixo Arratsaldeon. Mesdames, Messieurs, bonjour. Muy buenas tardes a todos y a todas. Es para mí un honor presentaros el proyecto. Hore bat da niretzat Dantza Irian proiektua aurkeztea. Bideo bat ikusiko dugu hasteko, hobeto uler dezazuen. Dantza Irian. Dantza Irian nace en el 2006. 2006an sortu zen dantza garaikide mugaz gaindiko eta itinerante bezala Euro-hiriko paisaia urbano desberdinetan garatzen dena erabat doanekoa da.
Dantza garaikidea sozializatzea du helburu eta aukerak sortzea, artistak eta obrak ezagutzera emanez hasieratik, beste jaialdi batzukin lankidetza bilatu du eta baita ere hasieratik dantza egiten duten hirien nazioarteko sarean dago, 42 jaialdi independiente daude bertan, 4 lurralde eta 4 kontinentetan. Eta jaialdien arteko trukea errazten du dantza hirian sartuta dagoen sare honek kulturak ezagutzera emanez, kultura aniztasuna sustatuz. Aldi berean, proiektu artistiko desberdin jarri dira martxan Italia, Belgika, Ingalaterran eta jaialdi Latinoamerikarretan, Argentina, Txilen, Mexikon, batez ere Max Indax proiektu azpimarratu behar da. Mexiko DF-en garatu zen hiriko metroaren barruan. Dantza hirian abian jarri zen bi kultur elkarteren eraginez, iniziatibaz dantza elkartea zen bat, Donostian egoitza daukana, 20 urteko esperientziarekin, dantzaren garapenerako planaren bidetik Eusko Jaurlaritzak abian jarritakoa eta atelier elkartea Hendaian egoitza daukana 2005an sortua. Eta Gipuzkoako Aldundiaren kanpo harremanetarako sailaren eskuz eta Daniel Arbulori eskerrak eman edizkiogu proiektu hau bultzatu izanagatik maila administratiboan beraz, bi egoitza sozial eta proiektu komun mugaz gaindiko bat daukate. Migerien Arkaia Juria, Hendaian bizi dena da, bi elkarte hauen sustatzailea eta dantzako profesionala 93 gerozti proiektu kulturala sustatzen ditu alor honetan. Dantza hirianen eduki ibiltaria bere programazioan ikusten da 2013an Donostian, Donibane Loitzun, Irun, Azkain, Hendaia, Baiona, Pasaia eta Errenteriatik mugitu da. Eta euro hiriaren barruan kohesio soziala sustatzen du eta ikusten da badagoela fluxu bat, ikusle fluxu bat eta puntu desberdinetara joaten direla. Baiona Irunen ikusi dira pertsono batzuk, beste batzuk Donostia, Baiona, Errenterian eta Barretan. Bestalde, gainera kontuan eduki behar da, dantza eta batez ere dantza garaikideak ez dauzkala baliabide gehiago, dantza hirian artista lokalen mugikortasunarekin konprometituta dago eta erresidentziak, masterclass eta sentiberatze ekintzak eta abar bultzatzen ditu. Festivalarekin edo jaialderekin batera beste jarduerak garatzen dira terpean programa. Egoitzetan artisten egonaldiak albidetzen dituena. Eskolatan egiten diren saioak, dantza garaikidea sustatzen da eta ikasle askok parte hartzen dute. Eta Eurohiriko eskolekin lan egin nahi da gaztetxoenak praktika artistiko honetara erakartzeko. Eta honen bidez ikasleen ikuspegi koreografikoa lantzen da. Artistekin topaketak. Tailerrak espazio bat dira, sormena lantzeko eta familiaek, umeek eta ezintasun intelektuala daukatene parte hartzen dute. Mainguruak profesionalei zuzenduak, mugaz gaindiko eta nazioarteko lankidetzari begira, bideo zikloa, nazioarteko sareko bideoak ematen dira bertan. 2003an egin zen lehenengo breakdance lehiaketa,
publiko berriei zabaldu, profesionalizazioa eta barretarako. Begiradan baitere argazki lehiaketa bat 2003an hasi zena, eta ikusleak parte hartzaile bihurtu nahi dira eta jaialdiaren beste begirada bat eduki. Ibili, beste programa bada, baitere 2003an abian jarrin zena, eta konpainia eta koreografoak ezagutzera eman nahi dira, bai Akitania Euskadikoak, maila lokalekoak eta nazioartekoak eta masterclassekin dantza hirianeko profesionalak elkarrekin harremanetan jarri nahi dira eta erakusketak, mugimendua, koreografia, publiko eta arkitektura jasotzen ditu eta ikuslearengan sortzen duten harridura jasotzen dute. Proiektua izugarri areagotu da 8 urtetan zehar. 9 hiri, 24 paisaia urbano desberdin, 22 ikuskizun doaneko 14 dantza konpainia, 2 artista egoitzan, 2 estrenaldi, 2 ikuskizun heziketa zentroetan, kalkulatzen da 12.000 ikuslek parte hartu dutela toki desberdinetan. Gaur, dantza hirian, Europako panorama kulturalean aitortuta dago dantza, jaialdi bat baino gehiago da artisten eta mugaz gaindiko komunikaziorako tresna bat 2008an, kulturen arteko dialogorako Europar labela jaso zuen 2011an, Pirineoetako urteen izendura jaso zuen eta 2012-13an Europako lankidetzaren egunean parte hartu zuen 2012an, jaso zuen baita ere Poptefaren aitortza. Hemendik, animatzen zaituztegu hemen zaudetenok, lankidetzara dantza hiriak esperientzia artistiko hau jarrai dezan Euro hiriaren barruan. Beste azken bideo bat jarriko dizuegu orain. Eta honekin agurtzen zaituztegu. Muchas gracias a todos. Mila esker denari. Eskerrik asko. Azken arreko aurkezpena, Bidasoa Paz. Bidasoa Paz. Hola, Arratsaldeon, buenas tardes. Yo les voy a presentar... Arratsaldeon, nik gaur Bidasoa Paz proiektuari buruz hitz egingo dizuet. Bidasoa Txingudi partzuergoak, hau da, Irun, Hondarribia eta Hendaiako partzuergoak sortutako proiektua da, eta helburua da 3 udalerri hauek destinu bakar gisa aurkeztea. Kolaborazio publiko eta pribatu bat lortu dugu berrikitan, hainbat lan egin ondoren, hau da, Hendaia, Irun eta Hondarribiako turismo departamentuetan lan asko egin da horretarako. Zer da Bidasoa Paz? Deskontu txartel bat da. Hau da, inguru hori bizitatu nahi duten pertsonen dako, pentsatu da, eta eskaintzak orokor bat egin nahi da, batez ere deskontuak eskainiko dituenak aisialdi aukeretan, jastetxetan, eta bar. Prezio bereziak eskainiko dira, mugaz gaindiko esperientzia bat bizi alizateko Bidasoa gainera itsasontzi zigarota. Bidasoa Pasen erabiltzaile izan daitezke, Irun, Hondarribia eta Hendaiako establezimenduetan, hau da, hoteletan dauden bizitari guztiak, landetxeak, pentsioak ere izan daitezke. Hau da, establezimenduek dokumentu bat izango dute, eta hori esker, eskainal izango dute, deskontu bat, hainbat deskontu. Hoxe da dokumentua, hau da,
esku horri txiki moduko bat da, eta hor mapa bat dago, 3 udalerrien mapa bat, kontuan hartu behar da, toki hau sustatzeko dela, hau da, bisitariak 3 herriak ezagutu ditzala. Eta hemen agertzen dira zer nolako deskontuak eskaintzen dituzten enpresek, jatetxeek, turismo aktiboko enpresek, museoek, eta aurrerago behar bada, aztertzen ari gara, pintxoak eskaintzen dituzten tabernak ere hemen sartzea. Hemen daude deskontuak, eta bakoitzak eskaintzen du bere deskontua. Bisitariek, hala, gure ondasuneko baliabide guztiak erabili ahal izango dituzte. Adibidez, labadia gaztelua bisitatzera datoz, edo interpretazio zentu batera badatoz, erabili ahal izango dute Bidasoa Pass hau. Zein da helburua? Batetik, ikuspuntu turistiko batetik osagarritasuna bultzatzea. Bestalde, leku desberdinak deskubritzea, destinua dinamizatzeko ikuspegi bat hartuta, hau da, turistei bono eman da, nahi dugu bisita gidatuak, eskaintzea, eta areagotzea, sarrerak, ekitaldeak, eta bar. Bestalde, koherentzia ere eskaini nahi da, edo hobetu nahi da, hau da, destino mugaz gaindiko destinu bat da, eta baina espazioa partekatua da, beraz, horixe bultzatu nahi dugu. Naturako eta kulturako ondarea ere bultzatu nahi dugu, eta bisitaldiak ere sustatu nahi ditugu tarifa murriztuen bitartez, edo bestelako deskontuen bitartez. Eskabidea eta eskaintza, hau da, eskaera eta eskaintzak, hau da, urteko sasoi batean bakarrik ez gertatzean nahi dugu, edo orekatzea nahi dugu. Eta profesionalek ere asko lagundu dute, elkartruke honetan aurrera egiteko. Nola osatzen da Bidasoa Pass? Ematen da ostatuetan eta museoetan. Besterik ez, izenak idazten dira, hau da, familia unitateen izenak idatzi, laguntaldeena edo norbanakoenak, bertan idazten da, txartel horren obaridun edo onuradun izan nahi dutenena, hain zuzen ere. Gaur egun, asko galdetzen didate, hau da, gaur egun pasaporte moduko bat da, edo txartel bat, doainekoa da, hau da, doan ematen da. Horrek ez du esan nahi, etorkizunean behar bada, ikusiko dugu nola funtzionatzen duen, baina behar bada kobratu egingo dugu, ezakigu. Baina oraingoz proiektu piloto moduko bat da. Eta horren bestez ikusten ari gara nola funtzionatzen duen, eta gero ikusiko dugu zer planteatu nahi dugu. Eskaintza hauek, indara aldi jakin badute, uztailaren 15-etik, urrengo urteko uztailaren 15 arte izango da, urtengo kasuan, baina bakoitzak bere indarraldia du, nola ez. Hau da, ez da gauza bera turismo aktiboko enpresa bat, edo museo bat, edo jatetxe bat. Beraz, horietako bakoitzak ezar dezake bere indarraldia. 3, udalerri hauetan turismo fluxua oso desberdina da, beraz, gaur egun adibidez daukagu erabilera datuen berri, ez daukagu udalerri batzuetan, sasoi altuan, turista ugari jasotzen dute, eta beste udalerri batzuek adibidez, sasoi basuan edo temporada basuan erabili dute gehiago bertan txartela, beraz, aurrerago, espero dugu datu gehiago izango ditugula, gehiago baloratu ahal izango ditugula datu horiek. Eta, irunondarribiendaia.com izeneko web horri badugu, web horri guk partzuergoan lantzen dugu. Eta horrez gain, mugikorretarako aplikazioak ere sortu nahi izan ditugu. Google Playen, Androiden daude erabilgarri eta QR kode bat ere deskargatuta lor daitezke aplikazio horiek. Aplikazio informatikoa da eguneratuen dagoena, enpresa batzuk altan eman daitezke, beste batzuk bajan eman, eta beraz informazio horixe da eguneratua dagoena. Oraingoz, 12.500 ale inguru egin ditugu, eta 52 establezimendu daude parte hartzen dutenak, hemen. Hau da, urte amaierarako edo egingo dugu balorazioren bat, eta datorren urtera begira egingo ditugu ahal ditugun hobekuntzak gehienak, eta besterik ez. Azkenekoz, Euskal Kultura Erakundeko ordezkariak du hitza. Arratsalde on deneri eta mil esker gomitaturik unat. Beraznik nire mintzalditxoa euskaraz eginen dut, zeren Euskal Kulturaren jajoina euskara beita, eta ez dut PowerPointi, beraz,
zuen begiak pausatuko dituzu horrela eta belarriak idekiko. Beraz, mil esker. Hiru zatitan eginen duten mintzalditxoa, labur-laburra aipatuko dut zer den eskual kultur erakundea. Gero bigarrenik eginen dut zer egin dugun orain arte puska bat mugaz gaindiko harremanen garatzeko eskual kulturaren alogean, eta gero aipatuko dut hemengo gaia eskual kultur erakundearen eta Donostia 2016 fondazioaren arteko harremanak. Beraz, eskual kultur erakundea iparaldean da, Uztaritze herrian, duela 23 urte sortu zen, 1980ean, eta bere egin beharretan badauka alde batetik eskual kulturaren alde ari diren elkarteen laguntzea, baditugu gaur egun 150 elkarte kide, ondarean, edo dantzan, edo musikan, edo literaturan, arte plastikoetan, beraz, 150 bat elkarte kide, baditugu 4 erganezake egitura publiko handi laguntzen gaituztenak, Estadoa, Kontseilu Orokorra, Akitania, herrien arteko sindikata, eta ere Eusko Jaurlaritza. Badu orain 10 urte partaidetza bat badugula Eusko Jaurlaritzarekin. Beraz, gure egin beharra da elkarteak egiten dituzten proiektuen laguntzea, beran ere guaurek eskual kultur erakundeak garatzen ditugu proiektu batzu, bizpairu urtetakoak, haranola bat garantzitsua abiatu ginduena, 2000 urtean, kantuketan izenekoa, gero batek 1000 proiektua, eleketa proiektua ere ahozko ondarearen inguruan, eta orain badaukagu gazteri buruz zuzendutako proiektu bat, hogeita programa hortan preseski hegoaldeko egitura batzuek parte hartzen dute. Orduan, egan behar da, azken 15 urte untan, eskual kultur erakundeak hainitz garatu dituela sare ezberdinak hegoaldean, pixka bat iparaldeko bereziki artistak hemen ezagutarazteko eta hegoaldeko artistak ere iparalderat ekartzeko. Edo guaurek antolatutako ekintzetan, edo gure elkartekidek antolatzen dituzten ekintzetan. Gainuke egan, 2000 urtean abiatu ginela erakusketa batzu ekarri genituen unat. Hain zuzen kantuketan edo batek 1000 bezalako erakusketak. Eta gero pixkanaka bereziki Gipuzkoako Foru Aldundiarekin harreman estuak ditugu. Eta bereziki Koldo Michelena liburutegiarekin. Zeren urtero antolatzen behitugu ekitaldi bat, iparaldea bertan izenekoa. Eta hortarik gero beste hainiz proiektu ere egin ditugu. Eta ez bakarrik artistak ekarrazi, beran ere koprodukzio batzu egin ditugu Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, haranola eman dezagun batek 1000 erakusketaren zat, edo iparaldea 21 bat DVD-aren zat, partaide izan zen Gipuzkoako Foru Aldundia. Eta gero hainbat hiritan hemen hegoaldean harremana baditugu. Ez ditut denak eganen, baina eman dezagun Getxo, Andoain, Gernika, Azpeitia, Durango, Bilbo, holako hiriekin erregularki ekintza batzu egiten ditugu, eta ekintza horiek zer dira, beti iparaldeko kultura hobeki ezagutarazten emaitea, beraz hemen hegoaldean. Beraz, hola hasi ginen gure lehen harremanak, hola abiatu genituen hegoaldearekin. Orain, 3. puntua, beraz, aipatzeko, Donostia 2016. Odan biztan dena guretzat, iparaldekoentzat eta bereziki iparaldeko kulturarentzat, oso garantzitsua da 2016an, eta ez bakarri 2016an, ondotik ere, zeren nene ustez 2016a izanen da behar ba, abiapundu konkretu bat, nun behar diren hainiz gauza egin, beran, importantea da gero, segida bat ukandezan 2016ek, eta beraz, garantzitsua da guretako partaidetzak sortzea Donostia 2016ekoekin, zorionak ere Donostia Europako kultura hiri nagusia hautatua izan baita. Lan haundiak eginak izan dira, hortaratzeko, eta nik goretsi nahi ditut, beraz, parte hartu duten guziak. Eta lugaldetasunaren dimentsioa kontutan hartu behar dugu Donostia 2016 hori eraikitzerakoan elgarrekin. Oden, nahi nuke lelo bat aipatu, nik eganezake, hain urbil eta hain urrun. Hartzen ahal genuke lelo bezala. Apurka,
urrats berriak eramaiten baditugu ere, iparaldearen eta hegoaldearen artean, lan anitz gelditzen zaigu egiteko. Muga psikologiko horiek ezabatu nahi baditugu bederen. Eta horretarako, proiektu aman komunak landu behar ditugu, elgarrekin lana nola egin daiteken ikasi, eta norberaren jakinduriak eta esperientziak eskual kulturaren eta eskual kulturen ekimenen alde ezagri. Donostia 2016 guretzat jadanik hasi genuen Donostia kultura egiturarekin 2010 urtean. Partaidetza iraunkor bat alan ezagiz. Eta nahi dut eskertu hemen Xabier Kainaz, berak bultzatu behitu lehen aldikoz piskat harreman horiek eta urtetan konfiantzarekin ari begira elgarrekin lanean. Donostia kulturarekin egin ditugu artista trukaketak, errandutan bezala, baina ez bakarrik. Hasigira ere lan zen puska bat kreazioen elgarrekin koprodutzitzea edo laguntzea. Entzeplu bat eman nahi dut, duela guti, koekoiztu dugu elgarrekin hautsa deitzen den antzerki garaikide bat. Beste partaide batzuekin batera, Donostia kultura hor zen gure partaide bezala. Eta hortarik bideak urratu ditugu, eta Donostia 2016ekin ekintzak konkretuak egin nahi ditugu. Zer dira ekintza horiek? Lehenik oso garantzitsua informazioaren hedatzea. Donostia 2016 badu bere programa, baina beharrezkoa da jakitea guk iparaldean, Akitanian, Frantzian, zer den Donostia 2016, eta gu nunbait izaiten algira arartekolari xume bainan beharrezko bat. Artisten eta obren zirkulazioa segurtatzea, dudarik gabe. Eta bereziki, eta hor gira hasi lanean, sakonki, mediazio lana edo arartekolaritza prozesu berri horiek bidean ezartzea guk dugun esperientziarekin. Azpimarratu nahi ditut sorkuntzen inguruko egonaldiak. Odan, ena esartuko zer diren egonaldiak eta abar. Bena, simpleki egonaldiak dira, artistak etortzen dira toki batera, badute egitura bat beren sorkuntzaren prestatzeko, eta beren lanari datxikola lan egiten aldute eskola batzuekin, beste publiko batzuekin, ez direnak beti kulturarat etortzen, baina berezeki haurrekin, eskolako haurrekin lan bat egiten aldute, erakusteko zer den antzerki bat, zer den txontxongilo bat, nola lan egiten duten artistek, hori deitzen dugu guk mediazio lana, eta beraz, Donostia 2016ekin lanian hasi gira gai horren inguruan, 2 etxemplu konkreturen inguruan, 8 antzerkia, Teatre de Ximerrek egin zuena, eta Kadira, hori gaztetxoen dako beraz dantza, Elirale konpainiak egiten duena. Eta Donostia 2016ekin ukandugu ere implikazio zuzen bat proiektu batean. Berria dena, guk eskual kultur erakunde bezala garatu dugu proiektu bat 20 izenekoa. Gazteri zuzendua, eskual kultura aja berri dezaten, aja interpreta dezaten beren maneran. Beraz, bultzatu nahi dugu sorkuntza garaikidea, gaztek egina. Proiektu hortan, deialdi bat egin dugu, hain zuzen gaurko musiken eta bideoen inguruan. Eta proiektu bat, 16 proiektu izan dira, bat atxikia izan da, Loba izena duen proiektu bat, hain zuzen bidarteko moi-moi kolektibo batek irabazi duena. Eta hor ere bada lurraldetasunaren dimentsioa, zeren proiektu hori mugaz gaindikoa da eta Akitaniakoa gainera. Zeren baititugu partaide bezala, Donostia kultura, errandut, Donostia 2016, Emankor Sarea Bilbokoa, eta Akitaniatik Le Rocher du Palmer, hori sala handi bada, Bordele ondoan, Zenoen, eta Florida, Agen deitu hirian. Gure xedea zer da datorren urteetako. Urrunago joaitea, dudarik gabe, behar bat tematika bat oinarritzat hartuz, iparaldeko artistak enplika daitezen, eta gu Donostia 2016ekoekin arartekolariak izaiteko
proiektu horiek ahal bezen ongi eramanak izan diten. Alor artistiko ezberdinetan, izan den alda arte bisualetan, zaiten alda literaturan, dantzan, musikan, ondarean, alor ezberdinetan. Beraz, bururatzeko, egan ezake hartuko dut UNESCO-ko zuzendari ohi batek, Koichira Matsuura izena zuen, egan zuen egun batez, jende bakotxak zerbait ikasten ahal badigu, guk ere elgarrekin zerbait ekartzen ahal diogu munduari. Ez da dudarik, eta bereziki krisia garai hauetan, partaidetzak hasi behar ditugula. Ahalbide ekonomikoak ardiesteko, elgarrekin, baina ere proiektu ederrak bultzatzeko, kultura mailan, lan prozesu berriak ikertuz eta denen jakinduriak bateratuz. Donostia 2016 egitasmoak bake bideak urratu nahi ditu, bizikidetasuna zabaldu jenden artean, eta kultura erdi-erdian da. Beraz, elgarrekin hurbil gaitezen jenden ganat, kulturan norberak parte har dezan, bere herrian, auzoan, etxean, eta bestek egina barnetik goza dezan. Euro hiriunek badauzka edo sortzen ahal lituzke tresnak horren lortzeko, guri da tresna horien ahal bezain ongi baliatzea, gure ekimenak mugagabeak izan daitezen. Mila esker. Mila esker zuei, hirugarren aukera galderetarako, hirugarren aldiz, gonbidapena, tercera invitación, a que quien quiera dirigir alguna pregunta a las personas que han intervenido en este último bloque, solicite el micrófono. Aparentemente, tercer turno de preguntas, sin preguntas. Orduan, eskerrik beroenak, zuei, lehenik eta behin, erakusteagatik dena ez dela azpiegitura, dena ez dela ekonomia, dena ez dela bide eta trenbide, kulturaren alorretik, kirolaren alorretik, turismoaren alorretik, dantzaren alorretik ere eraiki daitekela eurohiria. Besterik gabe, hemen jartzen diogu azken puntua gaurko saioari. Recordarles que mañana la jornada empezará a las 9 de la mañana. Bihar, jardunaldia 9:00 hasiko da, nik gomendio bat egingo dizuet, gero kritika jasotzen ditut, denborarekin, orduarekin obsesionatuta nagoelako, baina gonbidatzen zaituztet, ordua baino 10 minutu lehenago ona etor zaiteztela. Atzerapenarekin goizean goiz hasi ez gaitezen. Du futur, de la stratégie, de la réflexion, de voir ce qui va s'arriver. Bihar, estrategiari buruz hitz egingo dugu. Hemen bizigareno proiektu komun bateko kidea gara, eta aspalditik gainera duela 20 urtetik gora. Euskal Eurohiria. People who actually live up here, this board has always been more of a theory than a fact.